oinarrituta du ikusmenean eta gaur egun egokitutako kirol talde batean ari da. Zehazki, zuzenak itxaropena taldean eta gol-bolen aritzen da bera jokatzen. Eta Diario Baskorekin amaitzen dugu, besterik gabe nabarmentzeko beraien argazkiak gaur 5 utabetara susto handi batenak ekartzen dituztelako. Kontua da, atzo, Getaria eta Zumaia arteko errepidean, arrok handi bat erori zela, etzen ezer gertatu, zintzilik geratu zelako Burniko esian, handik gutxira Zarautz eta Getaria artean ere beste bi arroka eroriko ziren badirudi, puntu horretan egoera, dagoeneko lehen goratu egin dela. Goizeko 7:35 minutu. Informazioaren aria. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Noraizi nire hitzala, niri sobaki bezala, ire itxura kriminala gordetzen du gini azala. Ene gezurrak ire egiak, ezin lasai ez begiak, nora doazeni helburuta metxigan lariak. Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Zazpiak eta 38 minutu, 22 minutu albistegira heltzeko eta gauzak arinago hartzeko baita ere, Iraia Kambra, Iker Gurrutxaga, egunon. Egunon. Zer moduz, batez ere zu Iker, zer moduz? Bueno, ahots pixka bat gehiago badut. Bai, Atzo baina, ez daukazu oso ondo ez. Ez, horrendik ere deskantzu behar dut. Baina, bueno, gaur behintzat kantuak argo dizuet. eta barkatuko nauzue, gaur, etortu da izuet niko moten natorrela, azudalako zaloa badiola dukagula biruen ere, egunon zaloa. Egunon. Zu ere zer moduz? Bueno, kilinko lehen oraindik, baina aspertutako naiz etxean da esan dut. Ja, hori txamarrizun aspaldiko. Bai. Jo, astebete, eta egun bat egon naiz etxean. Eta arat uste ez gozatzeko aukereko duzu? Ez. Nola ba? Ez, eta gogorik ere ez gainera, egia da gaur direla aratusteak lekeituen, Egia, lekeituen beti aste artea dela egun handia. Bai, gaur izaten da, ez dakit eguraldiak utziko duen, nahiko aste kaotikoa izan dugulako lekeitien, baina bai ez, etxean egon naiz. Gaxoa. Torreko diagara jo behagoak. Hori da. Benetan, ez zaude mititzen hau YouTube bidez, ez? Ez. Baze pena. Horrengo baterako goizeko ordonetan, jakinik Ikerrek horrela etorri barko zula bon. Iker, por cierto, abestia, beste da luzatzen garela.
Zer da kartzu gaur botatzea, torra gutxitzen barko duzu. Besterik gabe, efemeride batzuk ikusi ditut, jaiotza egunak, eta gaur hainbat jaiotza egun ikusi ditut, Michael Jordan gorko egun, da, Taylor Hawkins, Paris Hilton, Paris. Ed Sheeran, eta Billy Joe Armstrong ere bai, hortaz nik Green Dayren kantu bat ekarri dut. American Idiot diskoko kantuak Green Day taldearena, eta Billy Joe Armstrong izena esan duzunean, pentsatzen nun country abeslari bat, zara olako bai, pegatzen di izenak egia da. Billy Ray Cyrus egatik. Bai, horregatik, pentsatzen. Behar bada. Ez, Billy Joe Armstrong, aurrekoan Super Bowlean eraritu ziren, eta hauek kantuak egukitu zituzten, I'm not a part of MAGA agenda, eta olako gauzak esanez, eta, sartu zituzten American Idioten moldaketa batzuk, eta, bai. Hori, gaur uste dut, okerazpaldi manaiz, betetzen dituela 54 urte, Billy Joe Armstrongek. Hauek oso gazte hasi ziren, eta beti gogoratu behar, behin hau esan dakoan, Green Day Euskal Herrian jota duela txitxarron. Bitu. Eta ondoengo gaztetxean. Noiz. 82an edo. Bai, Duki diskoa atera zenean, Basket Case atera zenean. Hauek esatu batu arradia, baina bak izan nongoak. Kaliforniakoak ados. Baina, Green Day, txitxarron eta handoengo gaztetxean jota du. Bitu, pixkat, soinu guzti horretan, nolabait, punk, pop, skater horretan edo, esango nuke Green Day izan dela oberen geldutu dana. Nei, Sanford igual horrekak asko gustatzen zitzaizkia, baina nolabait, ez dakit nola esaterren, iruditzen zait gaur egungo kultura poparekin, edo garaiko kultura poparekin egungo ikuspegitikan, gehiago bat egiten duela... Ez pentsa. Bai Offspring, bai Sanford iguan, bai Beliguan haitu, hau guztiak horrendik ere, hor daude, NoFX-ek ere, beste, NoFX gogortxagoa dira, edo Milenkolinetako gogortxagoa dira, hor, baina hauek, denak ere antzeko dabiltza, eta iaz gainera, asko disko aterata, eta hori guztia. Eta Sanford iguan eta Simple Planek elkarrekin Bilbon duela 2 urte eman zuten kontzertu bat, eta... Simple Plan, hau, Kanadako... Bai, biak, Sanford iguan ere, bai. Bai, egia, bai. Eta hauek elkarrekin eman zuten kontzertu bat milibilan, eta bete egin zen. Bai. Joan den udan edo orain dela 2 izan ziren Green Daykoak Madrilen ere, ez? Ba, esango nuke, iaz izango zela kasuan. Mazkulen, bai, hortxe disko atera zuten, eta disko atera eta esate genuen. Ja sorte pixka batekin BBK Life-en den. Eta esate genuen, BBK Life-en ez bada mazkulen tokatu zen. Hemen, batek ez bada bestek eramaten du. Tu Iker, atzo zenut atulerik eduki, jende ez eskatzen delako, baina bai jarri genuen abestia, bakizuen horren abestia izan zen jarri genuena? Norena. Anastasia. Nik bidali nuen. Horregatik, eta jarri genuen, eta bilintzan, txontakiri bada, baina bilintzan hitz egiten Pellikin eta Anastasiaz, eta nahi Anastasiak ezakizatik gogorek hartzen nau, Irakeko gerran garaia, eta testu ingurua. Oso potente zegoelako garaia. Garai horretan atera zuelako bere diskorik esanguratsuena. Eta, bakizu zergatik ekarri zen atzo ez da. Bai, esan da, ipatu nuen. Azaroan den ondo bidean, ez da? Bai. Egunik ez denia ez eipatu esan nien entzulei, zale baldin badira adiegoteko. Bai, ez dakit sarrera dagoeneko salgai dauden, edo ez? Bai, salgai dauden. Begira. Zuiraia, Anastasia zalea zara? Ez, baina begirago nintzen dira Mario oparitzeko. Azkenean ez dira oparitu, baina bai, salgai jarri ziren orain dela desente, ja. Esango nuke azaroan edo urte bete lehenago. Jarretzen du joten bere betaurreko hoiekin
Beti kolore dunak eta. Suposatzen dute, ez? Bere Bada estetikaren bere parte hori da. da. Pixkat bratz. Bai. Bai, Pixkat bueno, bastante. Bai, pixat bratz jubilada, ja, baina... Bueno. Hori ez da inoiz jubilatuko. Bueno, pixkat bratz da bere estetika. Bai, guztiz. 2.000 euro bratz, bai, egia da. Zuk zaloa Anastasia zalea zara. Anastasia abeslaria, ez errutekoa, Ari nintzen interneten begira. Ez da genor. Taker Anastasi zena zergatik. Bere izena izango du. Ah, bueno. Anastasia. Benetan, bueno. Baina Zaloa, fez da, zabalik... ez da ez, eh? Bai, zera egin. Zabalik baldin baduzu Wikipedia zaloa esego Bai. mesedez. Anastasia izena? Bai, Anastasia Link Neukirk. Bai. Anastasia Lin Neukirk. Newkirk. Ez dakit, Lin hori nondik. Errusiar jatorreko judua izango da lako sozialien. Bota. Estadounidense dakarra. Hasi zara, zurekin alperrika. Ala, ze txikia den. Altuga espero nuen. Ai, bere firma gustatzen zait. Ari gara, Bai. bere sinadura ikusi dugu. Bai. Beitu, bikaina da, denok entzulek etzen dute ikusi, baina danok gaude hemen mobilera begira, mugikorrera begira. Zaloa, bat egiten dugu zure gaurko gaiarekin, ze punturaino gaude lotuta eta dependienteak mobilekiko. Bai, hori dakart gaur, apur bat kontatuko dizuet, aste hon izan, joan den astean izan ditudan komeriak. Badakizue, Euskal Herrian euria barra, eguraldi txarra izea, eta lekaition egon naiz, astean zehar eta askotan gertatzen zaigu, horrelako eguraldiak daudenean argi gabe geratzen garela. Bueno, kasu honetan, haize bolada batek eraman du antena bat. Ostras. Eta kasualitatez, ez da naiz aditua, horrelako kontuetan, baina, geratu gara kobertura gabe eta internet gabe aste osoan. Eta gero kexatzen dira gaztelakoak, eta baretzeko iristen interneta ezakize, baitu. Eta lekitxon zer jende gaixoa. Eta berez ez litzateke arazo bat izan beharko, de hecho nik momentu baten eskertuta dena egin nuen, hor gainera konturatu nintzelako, etxean gaixo egonda gainera zenbat denbora pasatzen nuen telefonoarekin, eta izan dut aukera edo aitzakia behintzat beste gauza batzuk egiteko, baina egia da gero gauza praktikoetan edo teknikoagoetan izan ditu dela arazoak. Eta horretara noa, askotan esaten dugu ez, telefonoara engantxatuta gaude, gure aisialdia telefonoarekin eta horrelako mugikorrekin eta pasatzen dugu, baina gero gauza praktikoak egin nahi ditugunean telefonorik ez izatea ere oztopoa da. Esaterako, osakidetzarekin hitz egiteko, baja hartu, medikurako zita hartu, horrelako gauzak egiteko telefonorik gabe, izan dezakezu aukera, edo ez, ni adibidez joan nintzen ambulatoriora, egon nintzen medikuarekin, baina gero badago ohitura bat duela urte batzutatik ona, telefono bidezko kontsultak egiten direla. Ezin, medikuan irekin harremanetan jarri, horrela pare bat egun lankideekin, oinatzekin hitz egiteko ere, arazoak, ez WhatsApp bidezko dei ez internetik ez egoelako, WhatsAppik ere ez dugu izan, horren ustez, emailik ere ez, eta koberturarik ere ez. Hitz egiten internet faltagatik, noski bai. Ez hitz egin dut azkenean, Gero, izan dudan beste komerietako bat, goterak etxean. Hori larriago iruditzen zait bestea baino. Zer gertatzen gai da lekitxon, ari gara ipatzen azken aldean Kuban gaizia daudela, baina ikusten gai lekitxon ere laguntza behar duzuela. Bai, ez da, egiatetik ura filtratu da, eta dago kasi, zabaia jausteko zorian, eta ezin inoreri deitu, segurora deitzeko, ezin peritoa etortzeko, ezin igeltzero bateri deitzeko, ezin, horrela ibili gara aste osoan zehar, eta horrek eman dit hausnarketarako, aitzakia hori, alde batetik mugikor gabe egotea zein ondo, desengantzatzeko edo behintzate, Bai, aisialdia beste modu batera pasatzeko, baina gero, horrelako kontuak gestionatzeko ere, gaur egun mugikorra beharrezko bihurtu zaigula. Azkenan ari pareko telefonoak endu digute.
etxe guztietan, Bai. eta horrek eragin du, ez horrek eragiten du, triskantza askotan. Bueno, Baina etxeko zu- telefonoa izan da ere, bueno, ez dakit. Bueno, igeltxeroari eta seguruari deitzeko behintzat balioko zizun. Bai. Eta ambulategira deitzeko ere, bai. Hori da. Ere bai, hori da. Hori, ez, ari pareko telefonoa edukitzeak behintzat. Bai. Baina komunikazioa zen da, batez ere, zenbateko lehentasuna ematen diogun, egia da, erosoa da gailu bakar batean dena edukitzea. Baina oso dependiente bilekatzen ari gara horrekiko, eta gero egia da, iritsiko gara momentu bat, non kale egiten baldin badegu gailu elektronikoak, ez dugula gogoratuko, ez dugula jakingo, ezakit. Ez dut esaten gordu behar dugunik gauza analogikoak eta hau dena, baina egia da, dena gauza bakar bati begira, eta bueno, sakeleko aipatzen dut, dena hor sartu zakegulako, ez eteka ordenagailua, dena helakoa. Ez dakit, egia batzutan behi dela pixkat beldurgarri ere. Bai, guztiz. Eta horrela gainera, horrelako egoera batean, eta gehiago, beste kontu batzuk agian atzeratu ditzakezu, baina etxean horrelako arazo bat izan da, sartzen zara paniko momentu batean, ez dakit zer egin, ez dakit hau nola konpondu, eta gainera ez badukazu baliabiderik inoreri deitzeko, edo ez dakit, izan dute sentsazioa ahaztu zaigula, ez bakarriko mundu analogikoan bizitzea, baizik eta momentuko soluzioak eta hori bilatzea, ez? soluzioak bilatzea mugikorrari galdetu gabe. Esango nuke, leno horretarako erantzun askotan, auzoa bera zela, gizartea, erkideak, eta igual hori bai galtzen ari garela. Zaloa oso interesgarriak horrek argi duzuna, baina badukat zalantza bat bai edo bai argitu nahi dudana. Eta minutu terdiako besterik ez, Iraia, zergatik eramaten zuten partxea piratek? Zuzea postu daukazu. Ikerrek nik uste dut apostuan eukiko duela. Ez dakit, Irakurri duzu ez, Ez, ezta? ez, ez, Ah, bale. Beldurra sartzeko. Beldurra sartzeko, bale, bueno. Apuntatzeko. Bai. Ba, Hori da. ez da bat. Ez? Uste nuen, begira. Hobeto apuntatzeko, Gainera- nik zuzenean errazago begi bakarra. Txamponak gordetzeko. Nuntze begian? Bai, Ez. begizuan. Jo, nik pentsatzen nuen denak jakingo zenutela hau. Ba ez, gauza da, pirateek hiltzeko arrisko handia zeukaten, abordatzen zietenean edo norbait gordetzen bazen nik barkoaren zonak ez ditut ondo kontrolatzen, Barkoaren beko aldean, nola izena du? Sabelean. Bai, barruan, ez dakit. Sabelean. Bai, claro, gauza gertazitzaiela, almazena dituko dut. Almazenera joaten baziren, eta hor ilunpetan bazegoen, begiak behar ditu 4-6 minutu artean adaptatzeko iluntasunera. Iluntasunetik argira, begiak behar du adaptatzea. Orduan egiten zutena da, batean partxea jarri, begi bat oitzen zitzaien eguzkira egotera, eta beste oitzen zitzaien iluntasunera. Orduan, iluntasunera joaten zirenean, partxea tokiz aldatzen zuten, eta momentuan, ez zuten denborari galtzen begiaren adaptazio horretan. Azkenean esaten zutelako, norbait bazegoen beraiek hiltzeko prest almazenean, bere begiak jaoituta zeuden, orduan zuri oitze zaizun arte, hil egingo zaituzte. Orduan, adaptazio horretarako. Ja, egia Hobeto da. apuntatzeko alegia, Bai, baita ere. Oso praktikoa. Bai, Astike bat ismazutenentzako horrez da praktikoa, bai. Mendi bat, baina bueno. Bai. Ba, Vale, horretarako zen. Iraia biharko mesedez enteratu aztegatik ematen zuten egurrazu hanka bat ere. Vale. Vale, baina... Bodega. Hori behar bada da ez Patapaloa. zeukatelako, ez? Ez dakit. Patapaloa bestea. Bai, ze. Iraia, Esan. almazena... Hori, bodega. Bodega, Eskerrik asko, edo, Saloa. bueno. Orain etorri zait. Bodega, bai. azpiazpikoa eta gainekoak... Ez bodega esan nahi nuen. Eta gainekoak kubiertak. Hori da. Bueno, entzuleok- eskerrik asko. Ai, zuri, mesedez, ekarrik Justo ari zara gehiago piratekin. biarrantzaleren seme alabekin ezketan. Ja, Nere, onaino. Ala bazan eskaini bar dugu eta bestela pegilekuna sartuko zaigo. bale, barkatu. Orain txarte entzuleok. Gerarte. Aio. Lesaoko amilamia. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Agurain ondoan, kobazulo bat dago. Lesaoko kobazuloa. Eta ezaten omen zuten, kobazulo horretan emakume arraro bat bizi zela. Ile luzea zeukan. Eta horrazi batekin
orrasten zuen bere ilea. Inork ezagutzen ez zituen, letrak abesten zituen bitartean. Halako arratsalde batean, Aguraineko plazan gazte batzuk zeuden hizketan, eta bata besteari, ea Lesaoko amilamiaren historioa egia ote zala edo ez galdetzen zioten. Batzuk baietz esaten zuten, beste batzuk ezetz, oie kontairak ez omen zirela. Justo momentu horretan, bere inkurutik Perikot pasa zen. Perikot gaztea zen, baina bera bakarrik egoten zen. Bera Perikot leloa zelako. Gazteek esaten zioten Perikot leloa, Perikot leloa, ai, Perikot leloa, Perikot. Bera askotan txoko batean egoten zen, harritxoekin jolasten. Orduan, gazteak beraien artean begiratu, eta irrifarren maltzur batekin Perikoten gana gerturatu eta... Aizu Perikot, zuk amilamiaren historioa ezagutzen dezu? Eta Perikot, zu gure taldekoa izan nahi dezu ezta, eta gurekin etorri, eta gurekin jolastu, eta gurekin jaietara joan, eta gure sekretuak, bakizu, gure gauzak ezagutu, eta... Perikot momentu batez begiratu zien eta, orduan erronka bat egin beharko ezu. Aintzulora joan, eta han emakume bat ikusiko ezu. Eta galdetu behar diozu, ea nor den eta nondik etorri den. Eta bere objektu bat ere ekarri, guk jakiteko han egon sarela. Perikot bere burua makurtu zuen. Berak laguntxoak izan nahi zituen. Orduan, mendira abiatu. Eta arratzalde osoa, mendian ibili zen. Oso nekatuta zegoen, eta kobasulora llegatu baino lehen, antze gelditu zen. Harri batean, lo. Hurrengo goizean, emakume baten kantu ederrak esnatu zituen Perikot. Berak begiak ireki, eta han, harrian ezerita, emakume eder bat ikusi zuen. Bere ilea orrasten. Emakumea Perikoteri irrifarre bat eskaini zion, eta Perikot emakumeari. Bere ondora gerturatu, eta han egon zen emakumearen kantuak eta kontairak entzuten. Denbora bat pasa zen, eta Lamia Perikot begiratu, eta galdetu zion, zu nor zara? Ni Perikot leloa naiz. Perikot leloa? Bai, guztiok deitzen didate leloa. Perikot leloa. Momentu horretan, Lamia kobasuloan sartu zen, eta Perikoteri meabe bat eman zion. Perikot Lamiari irrifarre bat eskaini, eta Lamia Perikoteri irrifarre bat ere eskaini zion. Perikot, meabe hau alde batera eta bestera mugitu, eta han agertzen den irinarekin ogia prestatu. Eta ikusiko ezu. Ze gertatuko den. Perikot eskerrak eman zion Lamiari, eta menditik jaitsi zen, bere meabearekin eskuetan. Bidean gizon batzuekin topatu zen eta, baino Perikot, baino nun sartu zea Perikot, gau oso egon gera zure bila eta... Perikot irrifarre bat eskaini zien. Gizon batek, baino zer dau? Meabe hartu eta ezen ezer ateratzen. Beste gizon batek ere eta Perikot alde batera eta bestera mugitu eta irin fina
eta txuria atera zen. Urte batzuk pasa eta gero, Perikot okindegi bat ireki zuen. Eta herriko ogirik gozoena Perikotek egiten zuen. Momentu horretatik aurrera, Perikot azkarra deitzen zioten. Eta esaten omen dute, batzutan, egun sentian, ibaiaren ondoan, Perikot eta emakume eder bat ikusten dutela. Abesten eta ogi goxoa jaten. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Maila horian daude Abetxuko, Sagroniz eta Mungiako estazioak uholde arriskuagatik datozen orduetan ere euria barra egiten jarraituko du Euskal Herrian, bereziki Kantauri Xurialdian eta Nafarroak jada uholde arriskuari aurre egiteko larrialdi planaren aurre larrialdi fase aktibatu du. Egoibelategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak. Astelen arratsaldean nabarmen gora egin zuen urremariak Zadorra eta Butroa ibaietan zein Bilboko itsasadarrean. Zehazki, Butroek gainezka egin du Mungia parean eta bertako udalak bizilagunei eskatu die ibilgailuak herriko toki garaietara eramateko. Marurin berriz etxebizitza berri bateko garajetara sartu daura. Bestalde, adi ari dira jarraitzen Baztan eta Ebro ibaien bilakaera Erratzo eta Kastejon parean urrenez urren. Txertoak osasun zentroetan iraungi zirela jakinarazi du Alberto Martínez osasun sailburuak. Se comprueba que las dosis de vacunas empleadas han caducado en los propios centros de salud, lo que quiere decir que en los centros no han sido recepcionados con la fecha de caducidad. Iraungitako txertoen krisiaren berritasuna da dosiak osasun zentroetan iraungi zirela. Hala ere, argitu gabe gelditu da nolatan banatu ziren iraungiak zeuden txertoak. PP-ko Laura Garrido eta EH Bilduko Rebeka Ubarak zalantzan jarri dituzte sailburuaren adierazpenak. ¿Pero no le parece un largo periodo de tiempo, 3 meses, para que nadie se dé cuenta de lo que está pasando en Osakidetza y que se están poniendo vacunas caducadas? ¿Desde cuándo se están poniendo realmente vacunas caducadas en Osakidetza? ¿Nos van a decir ya la verdad? Empiezan con todo el procedimiento, con los criterios técnicos, pero parece ser que alguien de arriba les para. Quería saber si esa noticia es así, es cierta o no lo es. Hego Euskal Herriko lanbiarteko gutxieneko soldata 1.500 eurora igotzeak 471 milioi euroko balia du. Hala berretsi du Iparregoa Fundazioaren azken ikerketak. Iparregoa Fundazioko arduradun Jagoba Zuluetak ikerketaren ondorioak azaldu ditu. Adierazi duenez, gutxieneko soldata 1.184 eurokoa da eta ez 1.500 eurokoa Euskal Autonomia Erkidegoko gehiengo sindikalak eskatu bezala. 1.500 euroko soldata minimoa referentzia gisa hartuta, Euskal Herrian LGSaren zorua egon beharko zukenetik 21% berago dago. Eta honek soldata egitura osoa debaluatzen du. Soldata egitura osoa, ez bakarrik 1.500 eurotik berako. Eta baita ere, elak egindako azterketa baten arabera, pobrezia areagotzen eta kronikatzen ari da Hego Euskal Herrian. 56 azterketak pobrezietik urrats batera txostenak hala hartarazi du. Txostenean azaltzen denez, hazkunde ekonomikoa eta Hego Euskal Herriko per capita barne produktu gordina Espainiako estatuko altuenen artean dagoen arren, aberastasunaren banaketa gero eta desorekatuagoa da. Elak nabarmendu du Hego Euskal Herrian azken urteotan lan errentek barne produktu gordinaren 2,5 puntu galdu dituztela eta horrek agerian uzten duela sortzen den aberastasuna enpresa handien eta kapitalaren esku dagoela. Berriz, egoera honetan ere, zer esana ematen duen datua ere bada etxe bizitzaren prezioak gorantz jarraitzen duela eta markan historikoak hautsi ditu, bai Donostian, bai Gipuzko osoan, 2025ean, zehazki, metro kuadroko 6.107 eurotan saltzen bai da metro kuadroa Donostian eta Gipuzkoan berriz 3.814 eurotan. Eta
Eta esango du ere Euskal Herriko gizartearen ordezkaritza bat heldu dela, Siriaren menpeko Kurdistango Rojavara bertan bizi duten gerra eta sueten auskorra bertatik bertara ezagutzera. Eta bertan diren ekintzaileko hartarazi dutenez, egoera oso kritikoa topatu dute, gaur egun indar kurduek Siriako gobernuarekin suetena sinatuta dukatelako bai, baina denok ikusi genuen zelan inposatu zen, ondorioz auskorra da akordioa deskonfiantza nagusi bi aldeen artean. Kobani hiria berriz ere seteturik dute, kasu honetan Siriako gobernu islamistako indarrek eta gaur egun inguratuta dago. Eta Xabier Amurizak hau ere gertatu zen, lan berria plazaratu du bere webunean, amuriza.eusen irakurgai eta jaisteko prest dago bere obra osoarekin batera. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badan nabarmentzeko jazoren bat, egoi? Istripu bat aipatu behar, pegi bi ibilgailuren artekoa Bizkaia Mar errepidean Barakaldon Irunerako norantzan adi 5 kilometratakoak direlako bertan autopilaketak. Adi ibili beraz, zorua labainkor ere izango delako gaurko honetan euria dela eta eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Astearte honetan pixkanaka bada ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizan oraindik odoi asko izango da zeruan, zerua estalirik agertuko da eta Kantauri Isurialdean gainera oraindik euri giroa nagusituko da. Zaparrada batzuk emango dira, naiz eta tartekatuak eta arinak izango diren. Hego Isurialdean aldiz tantaren basalbu ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Eguerditik aurrera pixkanaka Kantauri Isurialdean atertzeko joera hartuko du. Arratsaldearen herrialdera arte edo kostako zaio, baina ondoren jada era bat ateri geratuko da eta azken orduetan gainera ostarte batzuk ere nagusituko dira. Ego Isurialdean aldiz giro ateria nagusituko da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan ere. Haizeak egunaren gehienean mendebal ipar mendebaldetik baina indar handirik gabe joko du, gauean egotik finkatuko da. Temperatura minimoek behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz, gora ingo dute, Kantauri Isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean arrendituko dira. Eta Ego Isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jarraizpura teknikan, otsaiak 17 da, asteartea. Informazioaren aria. Txertoak osasun zentroetan iraungi zirala jakinarazi du Alberto Martínez osasun sailburuak. Oposizioaren hainbat galdera hainbat galdera berriz erantzunik gabe gelditu dira, baina 3 dokumentuk sailburuak esandakoak gezurtatzen dute. Se comprueba que las dosis de vacunas empleadas han caducado en los propios centros de salud. Lo que quiere decir que en los centros no han sido recepcionados con la fecha de caducidad vencida, en todos los casos. Se concluye que el sistema es correcto, pero queremos incorporar... Iraungitako txertoen krisiaren berritasuna da, beraz, dosiak osasun zentroetan iraungi zirela. Dena den argitu gabe gelditzen da nolatan banatu ziren iraungita zeuden txertoak. Krisiaren kudeak eta defendatuz, Martínez sailburuak baieztatu du legebiltzarrean bere kabuz burutu duen agerraldiaren eskaera, urtarrilak 27ko arratsaldean egin zuela. Egiarizor agerraldi eskaera urtarrilaren 28an egin zen. Ordurako hedabidek jazotakoaren berri eman zutenean. Testuinguru honetan EH Bilduk legebiltzarreko kontrol saiorako 27an bertan erregistratu zuen galdera. Martínez sailburuak esan du orain gardentasunez jokatu dutela. Claridad. Hemos despejado informaciones y desinformaciones que desde el 27 de enero se vienen extendiendo, no siempre ajustadas. Zalantzak daude ere txertoak egin dituen laborategiarekin izan diren hartu eman eta Martínezen arabera Iztietako osasun zentroak laborategiari kontsultatu zion zer egin behar zen iraungitako txertoak banatu ostean. Esan du ere urtarrilaren 20an laborategiak banatutako txertoei buruzko informazioa eskatu zuela. Egun bat beranduago txertoa bigarren aldiz jartzeko lehen erabakia bertan bera gelditu zen. Recibimos una primera información del fabricante del laboratorio en el que nos recomendaba revacunar a 101 casos. PPko Laura Garridok eta EH Bilduko Rebeka Uberak zalantzan jarri dituzte sailburuaren adierazpenak. ¿Pero no le parece un largo periodo de tiempo, 3 meses, para que nadie se dé cuenta de lo que está pasando en Osakidetza y que se están poniendo vacunas caducadas? ¿Desde cuándo se están poniendo realmente vacunas caducadas en Osakidetza? ¿Nos van a decir ya la verdad? Empiezan con todo el procedimiento, con los criterios técnicos, pero parece ser que alguien de arriba les para. Quería saber si esa noticia es así, es cierta o no lo es.
Alberto Martínez helburuak onartu du, ez zuela zer egiteko erabakitzeko irizpiderik. Y luego nos hace un Excel en el que no tiene nada que ver ni con la edad ni con el sexo. Y ante esa pregunta, bueno, ¿este Excel a qué responde? Para que tener no solamente un Excel sí, no, porque un pediatra o un enfermero que le llegue un paciente a uno sí y a otro no, ¿con qué criterio es el que voy a aplicar? Ese argumento no existe. Naizek jakin ahal izan du Merck, Sharp eta Dolme laborategiak bidali zuen informazioan aipatzen zela urriaren 31an Iraungi eta Azaroan jarri ziren txertoak babestuak zeudela, baina ez abendu eta urtarrilean banaturikoak. Azken kasu hauetarako txertoa berriro jartzea gomendatu zen, eta horiek ala, Azaroaren 28 eta abenduaren batean jarritako bigarren txertoen ezagutzaren berri ez du izan Osasun Sailak. Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendaria. Guk honen berri ez genuen izan. Ez genuen esan, berriro ere esaten dut, eta ez da guk asmatutako eta gaur inondik ateratako ebazpen instrukzio bat, baizik eta 2018ko instrukzio bat. Eta honela egin dute. Beraz, gu iztietako kontuari buruz urtarriaren 15ean enteratu ginen, eta basurtokoari buruz urtarriaren... Osasun Sailak onartu du Iraungetako txertoen 19 kasu baieztatu dituztela, baina 137 kasu potentzial daudela. Naizek jakin ahal izan duenez, Iraungetako txertoen 239 kasu daude, 12 osi ezberdinetan, gutxenez 10 txerto mota ezberdinekin. Eta aipatuko dugu baita ere Lakuak Euskal Autonomia Erkidegoko aireportuen inbertsioetan parte hartzea eskatu du. Gaur bertan, Euskal Exekutiboaren eskakizunak AENaren administrazio kontseiluan aintzat hartzea espero dute, Loiu, Foronda eta Hondarribiko aireportuentzako estrategia dokumentu bat barne. Mario Barretxena sailburuak azaldu duenez, Euskal Autonomia Erkidegoa desabantailan dago estatuko beste lurralde batzuekin alderatuta ez duelako abiadura handiko trenik, eta horrek mugikortasunean eta hegaldi prezioetan eragina du. Gainera, salatu du inbertsioaren erdia Madrid eta Bartzelonako aireportuetara bideratzen dela. Y lo que estamos viendo es que desde AENA se están potenciando, se está apostando por otros aeropuertos regionales. Es verdad que Madrid, Barajas y el Prat se llevan casi el 50% de esa inversión, pero en el resto de aeropuertos de menor tamaño se está haciendo una apuesta clara por Valencia, por el aeropuerto de Málaga, y no tanto por los aeropuertos vascos. Nosotros estamos en una desventaja, no tenemos el tren de alta velocidad. Ubarretxenaren arabera, aeroliniak Euskadira etortzeko prest daude baldin eta baldintza egokiak eskaintzen badira. Ondorioz, Lakuak AENak gaur aztertuko duen Dora dokumentuaren diseinuan parte hartu nahi du bertan erabakitako baita Euskal aireportuetarako inbertsioen norabidea. Mañana el Consejo de Administración de AENA va a aprobar el documento DORA de regulación aeroportuaria y ese es un documento clave en el que a Euskadi le gustaría poder tomar decisión y poder incidir. ¿Por qué? Porque de los... Bada helburuak azpimarratu du inbertsio garrantzitsuak behar direla. Eguraldi txarra dagoenean hegazkin askok ezin dutela Loiun lur hartu gogora ekarri du eta Forondatik hegaldi transozeanikoa kabiatu nahi badira azpiegituretan inbertsioa ezinbestekoa dela aurreratu du. Informazioaren aria. EH Bildu alderdiak astelen honetan topaketa egin du Hernanin etxe bizitzaren arazoari irtenbideak bilatzeko Peio Etxandiano bozeramaleak ohartarazi du urtez urte okertzen ari den etxe bizitza larrialdia dagoela. Otxandianoren hitzetan prezioak inoizko mailarik altuenean daude eta gaur egun etxe bizitza da herritarren kezka nagusia. Hori dela eta merkatuan esku hartuko duen etxe bizitza politika ausarta eskatu du. Otxandenoren arabera beharrezkoa da tentsio handiko eremuak zehaztea, prezioen erreferentzia indizea osatzea eta etxe bizitza publikoa sustatzea. Hala ere salatu du gaur egun ez dagoela horretarako behar den gaitasun ekonomikorik. Gainera Eusko Jaurlaritzaren barruan desadostasunak daudela kritikatu du beste behin ere EAJaren eta PSren arteko tirabirak aipatuz. Momentu honetan daukaguna da gobernu batzuk, gehiengo osoa kasu askotan daukaten PNU eta PSren gobernu batzuk, bai Aldundi eta bai Eusko Jaurlaritzan, ez datozenak bat etxebizitza politika garatzeko orduan, eta ondorioz, momentu honetan ez gabiltza garatzen etxebizitza larrialdiak eskatzen dituen politikak. Testu inguru honetan esango dugu etxe bizitzaren prezioak gorantz jarraitzen duela eta marka historikoa hautsi du bai Donostian eta bai Gipuzko osoan 2025ean zehazki metro kuadroko 6.107 eurotan itxi baitira metro kuadroaren prezioak hiriburuan eta 3.814 eurotan lurraldean. Higiezinen jabetzako agenten Gipuzkoako elkargo ofizialaren etxe bizitzaren merkatuari buruzko txostenak igorretako datuak dira aipatuko ditugunak. Probintzian prezioak 6,6 igo zirelako
eta 3.814 euro ondorioz metro kuadroko Donostian igoera 7%koa izan zen, eta prezioa entzun ongi 6.107 eurotan markatzen delako gaur gaurkoz metro karratuko. Udalerrika Donostia hiriburuak jarraitzen du etxebizitzen top garestienaren buruan, Zarautz 2. postuan mantentzen da eta Astigarragak Hondarribia 3. postuan aurreratzen du. Eta Donostiako La Sirena gazte aterpea, Harreragune eta gizarteratze zentro bilakatuko da kalteberetasun egoeran dagoen pertsonentzat. Donostiako udalak neurri hau hartzea erabaki du Martuteneko Institutuko eta Herrerako Pabiliko etxegabetzen ostean. Aitor Prieto. Azken urteetan, La Sirena aterpetxaren funtzionamenduak jasan dituen biztanleen parteko kexen ondoren, Donostiako udalak adierazi du indartua izango dela. Aterpetxearen erabilera, gizartearen kritikak jaso ditu neguan oso gutxitan zabaltzen zutelako. Orain, beharrak areagotu diren testuinguruan, Harreragune eta gizartzeratze zentro bihurtuko da. Maria Geidoetak, Donostiako gizarte zerbitzuetako eta ekintza komunitarioko zinegotzi ordezkariak, azaldu du neurri hau azken egunetan izan diren eta pertsona asko ahultasun bereziko egoeran utzi dituzten utzarazten ondoriozko bizitegi larrialdiari aurre egiteko jarri dela martxan. Egoera honetan, Idoetak esan du Donostiako udalaren gizarte zerbitzuetako zentro bezala funtzionatuko duela era egonkorrean. Azpimarratu du ere, azken urteetan bizitegi bazterketaren aurreko arreta hobetu dela, eta gaur egun 224 ostatu plaza daudela hirian urte osoan zehar, eta 100 gehiago neguan. Gainera, zinegotziak nabarmendu nahi izan du, udalak garatutako aukerak programak etxe gabe dagoen jendearentzat inklusio ibilbidea eskaintzen duela, humanitatean eta exigentzian oinarrituta. Informazioaren aria. Estatuko estodetan nabarmendu diren agenten ibilbideari buruzko giza eskubideen behatokiaren txostenak agerian utzi duenez, hauetako 10 Guardia Zibilaren unitate zentral operatiboan amaitu dute. Inoiz baino zalantzagarriagoa bihurtu da hauen inpartzialtasun politikoa. Uko berez delitu ekonomiko, droga, trafiko eta kapitalak zuritzea bezalako delituak jarraitzeko sortu zen 1987an. Hala ere, bere funtzioa eta organigrama zabaldu zirenetik, Euskal Herrian karrera egina duten eta etaren aurkako borrokan aritutakoek zuzendu dute unitate hau. Duela 2 hilabete izendatu zuten Pedro Merino Castro eta gurean ezaguna den Manuel Sánchez Corbi dago aurreko buruzagien artean. Tartean izan dira ere Felix Hernando Martín 1979an gerra zikinarekin lortutakoa, 2007an unitateko buruzela epaitu egin zuten Jose Amedo eta Michel Domínguez poliziei diru bereiziekin ordaintzeagatik. Giza eskubideen behatokiaren txostenaren arabera etaren aurkako borrokarekin lotzen diren beste 2 guardia zibilek ere zuzendu dute unitate zentral operatiboa. Alberto López Malok informazio zerbitzuetan ibilbide luzea duenak eta ondoren Rafael Vicente Juste Arenillasek laguntza operatiboko taldea zuzendu zuenak. GBA tokiak ondorioztatu duenez, ukok ate birakari eraginkorra izan du eta guztietako ohore eta konpentsazioekin informazio eta inteligentzia agente veteranoak birziklatzeko. Eta adierazi du trampolina ere egin duela horietako batzuk eremu antiterrorista horretatik korporazio ekonomiko handietara pasatzeko. Eta esango dugu baita ere, ertzaintzak 80 euroko isunak jarriko dituela, aste honetatik aurrera, UB16 baliza ez erabiltzeagatik. Aurtengo urtarrilaren lehen egunean hasitako probaldia bukatuta, derrigorrezko izango da, baliza hau izatea aurrerantzean, Lakuako Gobernuko Segurtasun Sailak jakinarazi duenez. Zigor hauek arintzat hartuko dira eta isuna 80 euroko izango da, orain arte larrialdietako triangeluak ez erabiltzeagatik ezartzen zen berdina. Eta neurri honetaz gain, Segurtasun Sailak ere oraitarazi du pasarren urtarrilaren 26tik aurrera mugikortasun pertsonaleko ibilgailuak, patinate elektronikoak barne, erantzukizun zibileko asegurua izan beharko dutela, 25 kilo baino gehiago pisatzen badute eta orduko 14 kilometro baino gehiagora iristeko almena badute. Bete behar hau ez betetzeak isunak dakartza 300 euro ibilgailua zirkulazioan ez badago eta 200 euro geldi dagoenean. Pobrezia areagotzen eta kronikatzen ari da Hego Euskal Herrian elak egindako 56 azterketak pobreziatik urrats batera txostenak hartarazi duenez. Sindikatu honek 1.500 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata propio eskatu du aberastasuna banatu alizateko eta martxoaren 17ko greba deialdian parte hartzeko deia luzatu dute.
Txostenean azaltzen denez, hazkunde ekonomikoa eta Hego Euskal Herriko per capita barne produktu gordina Espainiako estatuko altuenen artean dagoen arren aberastasunaren banaketa gero eta desorekatuagoa da. Elak nabarmendu du Hego Euskal Herrian azken urteotan lan errentek barne produktu gordinaren 2,5 puntu galdu dituztela eta horrek agerian uzten duela sortzen den aberastasuna enpresa handien eta kapitalaren esku dagoela. Txostenaren diagnostikoak pobreziaren gorakada eta kronifikazioa erakusten ditu. Nafarroan bazterketak 88.000 pertsonari eragiten die eta bazterketa egoera larrian dauden pertsonak 2018an 2,6 izatetik 2024an 7,9 izatera igaro dira. Euskal Autonomia Erkidegoan 259.000 pertsonari eragiten die aipatu bazterketak, beraz guztira 357.000 pertsona daude baztertuta 4 lurraldeetan. Pertsona migratzaileak dira pobrezia gehien pairatzen dutenak, bazterketa tasa 40%koa da haientzat eta eragin handiagoa du emakumeengan gizonezkoen gain baino. Adinaren arabera ere desberdintasunak daude. Hego Euskal Herrian 18 urte berako 5 gaztetik bat baztertze egoeran baitago. Eta Bizkaiko Batzar Nagusietako gizarta ekintza batzordean hainbat etxebizitza komunitarioren bueltan argitaratu diren salaketez galdetuta, langileen egoeran aldundiak eskumenik ez duela erantzun du, Amaia Antxustegi diputatuak eta gainera ikuskaritza zerbitzuaren lan atxarotu du. Langileen egoera ez dela Foru Aldundiaren eskumena. Hala erantzun zuen Amaia Antxustegi Bizkaiko gizarte ekintzako diputatuak herrialdeko hainbat etxebizitza komunitario eta zahar egoitzetan lab sindikatuak argitara emandako lan esplotazio sareaz galdetutakoan. Eneritz de Madariaga elkarrekin Bizkaiko batzarkideak eginiko galderari erantzuteko egin zituen adierazpenok Antxustegik, aurretik ere EH Bilduk gizarte ekintza batzordera eramana zuen de Madariagak planteatutakoa. No hablamos de casos aislados o puntuales, sino de un patrón, parece que repetido, sostenido en el tiempo y que no entendemos cómo puede llegar a producirse. Elkarrekin Bizkaiako batzarkideak adierazi zuen erabat larria ez ezik egoera lan gatazka baino askoz gehiago dela, ezin dela salbuespenezko kasu gisa hartu eta aldundiak zuzeneko ardura duela emakume hauen egoerarekiko. Era berean urtarrilaren amaieran Batzar Nagusietan adierazi zuen EH Bilduko Urtzi Ostolozagak lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea estuki lotuta daudela eta beharginek deskribatutako baldintzetan ez dagoela adinekoak behar bezala hartatzerik. Egoliarrari eskainiten dotzean arreta da bermatu behar deuena aldundiek. Hau olen izetako beharginen lan baldintzak egokiek izan behar direz, zelan ez. Salaketa honen bitzartez, ezetu dugun lan egoera izenta, ezinezkoa da arreta duine bermatutea etxe honetan bizi diren nagusieri. Antxustegik ordea adierazi zuen gizarte ekintza sailaren ardura dela zaintzaren kalitatea bermatzea, baina ez dela horren eskumena lan egoerari erreparatzea ziurtatuz, beraiek ez dutele inolako kexarik jaso. Gure ikuskaritza eta kontrol zerbitzuaren betebeharra da erabiltzailei arreta egokia ematea, baina ez langileen baldintzak betetzen direla ikuskatzea. Eta Lakuako gobernuak 110 milioi euro bideratuko ditu ondorengo 3 urteetan inbertsio publiko-pribatuko industria proiektu batera. Proiektu horrek ITP aero izango du buru, 12 enpresa baino gehiagorekin batera eta 800 lanpostu sortzea izango da helburua, etorkizuneko hegazkingintzara bideraturiko motor aeronautikoen belaunaldi berriaren eraikuntzan. Horixe bera, irakarri du Imanol Pradales lehendakariak Euskadi 2030 industria planaren lehen proiektu eraldatzaile industrialaren aurkezpenean. Zazki, aeronautika enpresak Zamudion duen egoitzan. Hau izango litzateke, balen ekimen handia. Europarrok gure industria ehuna babesteko dugun helburu honetan euskaldunok harritxoa jartzen dugu gaur, txikia gara baina gure herri ere jartzera goaz. Argi dugulako sektore aeronautikoa eta aeroespaziala protagonista izango dela Europako industriaren berpiztean. Argi dugulako ITP Aerok enpresa honek funtsesko papela beharko duela zeregin honetan, guztian, kate osoaren balioan. Abagunea aprobetxatzea ez da aukera bat, da bete behar bat.
Eta martxan da Iran eta Ameriketako Estatu Batuen arteko negoziazio nuklearren bigarren erronda. Abs Araki, Irango atzerri ministroak programa nuklearrari buruzko proposamen zehatzekin joan da Ginebrara, baina zintzotasuna eskatu dio Washingtoni. Ameriketako Estatu Batuen aldetik eszeptizismoa izan da nagusi. Zaloa Badiola, egunon? Zaloa Badiola, egunon? Bai, zurekin jarraituko dugu. Nik hartuko, noski bai, etzeldu berritan egindako adierazpenetan argi mintzatu da Irango atzerri ministroa benetako ekimenekin eta akordio justu eta orekatu bat lortzeko joan da negoziaketetara Irango ordezkaria mehatxoen aurrean amore ematea ez omen delako aukera bat. Majid Taht Rabantxi ministroordeak aurreratu zuen bere herrialdea prest dagoela uranio aberastuaren diluzioa 60%an aztertzeko beti ere Washington zintzo jokatzen baldin badu eta zigorrak kentzeari buruzu elkarrezetak egiteko prest agertzen bada. Hori bai, Iranek baztertu egin du esaterako misil balistikoen programa mugatzeari buruzko edozein eztabaida. Donald Trump Estatu Batuetako presidenteak eta Israel bere bazkideak eskatzen duten bezala. Estatu Batuen aldetik eszeptizismoa nagusitu da. Look, doing a deal with Iran is not easy. Marco Rubio Estatu Batuetako estatu idazkariaren esanetan akordioa lortzea ez da batere erraza. Iran kleriko xiita erradikalek gobernatzen dutelako eta erabakiak teologiaren arabera hartzen dituztelako, ez kalkulu geopolitikoen arabera. Eta Euskal Herriko gizartearen ordezkaritza bat heldu da, Siriaren menpeko Kurdistango Rojabara bertan bizi duten gerra eta sueten auskorra bertatik bertara zagutzeko. Aitor Prieto. Ohar baten bidez azaldu dutenez, Rojabako zenbait eragile sozial Euskal Herriko hainbat aktibistekin harremanetan jarri ziren, laguntza eske bizi duten muturreko egoeraren arira. Eta oso denbora azkarrean antolatu dute bidaia. Mikel Zuluaga Uriarte, Global Sumut Flotilla eta Artea Sareko militantea, Garbine Elizegi Narbarte, mugimendu feministako kidea eta erizaina, Jose Javier Oses Carrasco, burujabetzaren aldeko mugimenduko irakasleok Palestinarekin eta GMG-EH mugimenduetako kidea eta irakaslea, eta Lander Arbelaitz Michelena, mugimendu euskaltzaleko kidea eta argiako kazetaria dira bertaratu direnak. Ohartarazi dutenez, egoera oso kritikoa da bertan. Gaur egun indar kurduek Siriako gobernuarekin su-etena sinatuta badaukate ere, oso auskorra da akordioa, deskonfiantza da nagusi bi aldeen artean. Kobane hiria setiaturik izan dute Siriako gobernuko indarrek eta gaur egun inguratuta dago. Beren bizkarrean, Turkiak eraikitako harresi izugarri bat dute, eta hortik ezin da ihes egin. Beren aurkako sarraski bat gertatzeko aukerak oso handiak dira, diotenez. Gauzak horrela, Euskal Herriaren berotasuna eramaten saiatuko dira. Azaldu dutenez, asmoa da bertako herritarren etxeetan lo egitea eta bertako eragile politiko eta sozial ugariren bitartez, beren proiektuarien xehetasunak jaso eta gaur egun egoera nola dagoen ulertzea. Eta jada 5 urte bete dira Pablo Hasél zigortu eta espetxeratu zutenetik besteak beste terrorismoa goratzea eta kora irantzea egotzita. Amnistia Internazionaletik eta ANEZ-aren kanpaina batek haren askatasuna eskatu dute. Zaloa Badiola, egunon orain? Egunon, bai, Peieta egunon entzuleok, 2008 bateko otsailaren 16an Pablo Hasél rap abeslaria Lleidako Unibertsitatean atxilotu zuten eta ondoren Kataluniako hiriko ponente espetxean espetxeratu zuten. 5 urte geroago Hasélek preso jarraitzen du eta bere abokatuak eta giza eskubideen defentsarako erakundeek uste dute bere eskubideen urraketa nabarmena dela. ANEZ-aren nazioarteko kanpaina batek unibertsitateko irakasleen 200 sinadura baino gehiago bildu ditu bere askatasuna eskatzen. Raperoaren atxiloketa protesta handien artean gertatu zen, izan ere dozenaka eskuadra musoek Hasél babesten zuen harresi solidario bat zeharkatu behar izan zuten Lleidako Unibertsitateko klaustroan eta atxiloketaren berri izan zutenean manifestazio handiak izan ziren bai Katalunian, bai Estatuan eta baita Euskal Herrian ere. Ondoren espetxean zegoela beste gertakari batzuengatik zigortu zuten eta beraz 2027ko apirilera arte ez da aurre ikusten aske ustea. Eskerrik asko, Zaloa. Gero arte. Komunikazio eta memoria, prentsa eta sarraskia begirada kritikoa izenburua duen erakusketa inauguratu dute Gasteizko Ignazialdokoa kulturretxean. 6 astez egongo da ikusgai, martxoaren 31 bitarte eta 1976ko martxoaren 3 urte mugaren ekimenaren parte da. Itxaso Leon.
Erakusketa azken 6 hilabeteotan Martxoak 3 elkarteko kide batzuek eta komunikazio arloko zenbait profesionalek burutu duten elkarlanaren emaitza da. Helburua duela mende erdi bat Gasteizen gertatu zen sarraskiaren oroimena gaurko belaunaldiei gogora ekartzea da. Horretarako Martxoaren 3aren bueltan argitaratu ziren komunikabide garrantzitsuenen azalak Euskal Herrian zein atzerrian publikatutakoak bildu dituzte. Bilduma 4 multzotan banatu dute. Euskal Herrian argitaratutako prentsa, Estatu Espainolean argitaratutakoa, boteretik at zeuden argitalpenak eta beste herrialde batzuetako prentsa. Guztira 25 azal nabarmendu dira. Gainera, Luis Ziarrusta argazkilari gasteiztarrak garai hartan egindako zenbait lan esanguratsuk osatzen dute erakusketa eta ikusentzunezko labur bat ere argitaratu da. Horrez gain, Beira Arasetan gertaera hoiei buruz kaleratu ziren beste zenbait aldizkari, objektu, liburu, sasi albiste eta gogoeta interesgarri ere ikusgai izango dira. Erakusketa datuak izango dira asteazkenero, euskaraz eta gaztelaniaz izango dira eta gehienez 15 lagunentzat tokia egongo da. Horretarako aldez aurretik izena eman behar da. Erakusketarekin batera 2 mahai inguru izango dira ere otsailaren 18an eta 25ean, biak arratsaldeko 7etan, lehenengoan garai hartan kazetari bezala jardun ziren berri emaileak oraingo kazetariekin batera mintzatuko dira, bestean orduko 3 langilek asanbladaren balio sozial eta komunikatiboaz hitz egingo dute. Eta aipatuko dugu oroimen kontuetan ere, 700 ikur frankista erretiratu dituztela Nafarroan 2016tik martxan den Nafarroko Memoriaren Institutuko programaren bitartez. 2 memorialeku berri ere izendatuko dituzte aurki, estatu kolpearen eta gerran eta frankismoaren identifikatu gabeko pertsona fusilatuen gorpuzkien panteoia den Iruñeko San Jose Udalillerrian eta bestea Nafarroko fusilatuen senideen elkartearen tropezones ekimena. Ana Oio lehendakari ordeak azaldu du udalerriekin batera egiten ari diren prozesua dela hau eta gizarte osoaren eta erakundeen legezko eta etikazko bete beharra dela. Batez ere negazionismoa indartzen ari den garaiotan diktadura frankistaren edozein adierazpen espazio publikotik desagerraraztea ezinbestekoa dela. Iruñeko San Jose udalerriko hilerrian dagoen gerra zibilian eta frankismoan identifikatu gabeko pertsona fusilatuen gorpuzkien panteoia eta Nafarroako fusilatuen seniden elkartearen tropezones izeneko monolitoa, memoria leku izendatuko dituztela ere eman du jakitera Oiok, ala 30 izango dira dagoeneko Nafarroak memoria leku izendatutakoak. Eta Fernando Mikelarenak Asesino en la Conspiración lana liburua aurkeztu du errandonea segidako eleberri berria dena. 1936ko udaberrian kokatu du historia. Felix Lostaoren hilketan oinarritzen da eleberria, Iruñeko Ugazaben mutualitateko presidente izan zen hiltzen unean, hori dela eta gertaera krimen sozial gisa kalifikatu zen alare, altxamendu militarraren ostean kasua berriro zabaldu zen eta hor, nabarmendu zen Lostao Falange Espainolaren kide nabarmena zela. Fikziora egokitu ditu gertakari hauek Mikelarenak historia aldatu izan zuen eta 1936ko udaberriko Iruña nolakoa zen irudikatzeko balio duen, benetako gertakari batean oinarrituriko fikzio novelatuan. Kirol aria, naiz irratian. Eta Sansek etxean berriro irabazi du 2-1 menderatu du Malaga partida iraulita eta azken txanpan jokalari bat gutxiagorekin. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak. Hasiera ez da xamurra izan, Andaluziarrak 15. minutuan aurreratu dira markagailura. Joakinen erdirak eta burutu du arera barrura eta Larrubiak buru sartu du gola utxeta bateko eginez. Txuri urdinek ordea berehala erantzun dute, 24. minutuan Gorosabelen jaurtik eta Herrerok ezin izan du ondo harrapatu eta alderatzea penalti puntuan geratu da eta horregin dute 1-1. Atxeden aldira arte aukera batzuk izan dira bi aldetan, baina markagailua ez da mugitu. Bigarren zatian polemika izan da area barruko erorketa batean, baina epaiak ez du penaltia adierazi. 78. minutuan iritsi da itzulera Mikel Rodríguezen erdiraketa neurtuarekin eta Otxiengek buruz errematatu du 2-1 egiteko. Azaroaren 24az geroztik etxean irabazi gabe egon ondoren 3 puntu oso garrantzitsu batu ditu Sansek, 31 punturekin jatxiera markatzen duen taldetik 3 puntura dago orain. Eta bestalde Nico Williamsek behin betiko gelditzera baki du denboraldi osoan arrastaka daraman pubalgia tratatzeko. Atletik klubek jakinarazi du hegalariak Iruñean kanpoko espezialista batekin tratamendu espezifiko hasiko duela eta ondorioz urrengo deialdietan baja izango dela. Ez dute zehaztu zenbat denbora egongo den zelaietatik kanpo.
Gogoratu behar da irailetik minarekin ibili dela partida askotan mugatuta. Ernesto Valverdek argi hitz egin zuen egoera hau ezin dela luzatu eta jokalaria 100% ez badago gelditu egin behar duela. Datozen asteak gogorrak izango dira zuri-gorrientzat, Elche hartuko dute, Vallecasera joango dira kopako itzulia Anoetara, ondoren Bartzelonan jasoko dute eta Gironara bidaiare badute. Momentuz Nico Williamsen geldialdia da kezka nagusia eta Atletiken erronka orain jokalaria osorik berreskuratzea da denboraldiaren une erabakigarrian. Eskerrik asko, Ireia. Gero arte. Xabier Amurizak berriz, hau ere gertatu zen, lan berria plazaratu du bere webgunean amuriza.eusen. Irakurgai eta jaisteko prest, bere obra osoarekin batera. Idazleak maiz aipatu du bere bizitzako urte emankorrenetako batzuk, apaiz, garaikoak izan zirela. Orduko gertakariak jaso ditu lan honetan, 24 atalez osatutakoa, baina bere kide borrokalari eta lagunei eskainita. Lehen kapituluak 8 eguneko meza bat Xabi Etxebarrieta lehen etakide hilari eskainitako mezaren goraberak kontatzen ditu. Meza soil bat eragotzi nahian, Guardia Zibilek omenaldi ikusgarria eskaini baitzioten. Bigarren kapituluan alkate eta agintariak bandera espainolarekin mezetara sartzeko asmotan zirela jasotzen du eta horrek sortu zituela goraberak. Halaber, apaiz garaiko pertsonaia bereziak aurkezten ditu, Don Blas, Don Tomas eta Don Eustakio bakoitza bere izaeraz nabarmenduta. Amuriza bertsolari iraultzaile izan zen, Euskal Herriko txapelduna 2 aldiz, eta idazle, itzultzaile eta ikerlari ere izan da ostera. Lan berri honekin Amurizak bere oroimen pertsonalak eta garaiko gizarte testigantzak eskaintzen dizkio irakurleari historia pertsonal eta kolektiboaren arteko lotura argi uzteko. Kaso webgune horretan ere egongo da, Derion Derion grabatu zuten gogor diska, kantatu ez kantatuaz, zen kantuetako bat, eta gero kantu hori bera ere baliatu zuten korrikarako lehen abesti izan zedin. Eta zubi hau, bota ostean, esango dugu, korrikako edizio berri baterako atzera kontaketa abian dela, jada, hilabete pasatxo gelditzen da Euskararen alde Euskal Herri osoan martxan jartzen duen ekimen handirako, eta ekimena bultzatu asmoz, eta korrikaren alik eta peto gehien zabaltzeko asmoz, otsailaren 28an, Garagunkariarekin batera, eskuratu ahal izango da edizio berri honetako petoa 2000 kiosko eta salmenta gune baino gehiagotan. Bigarren aldia izango da, Gararen banaketa sarea baliatuz Euskal Herriko txoko guztietara petoak heltzeko ahalegin egiten dena, eroslei petoa eskuratzea errazean baitu helburu ekimen honek. 8 euroren laguntzaren truke, lortu halko dira petok eta eskuratutako diru guztia, korrikara eta banaketa gastuetara bideratuko da. Peto eskuratzeko beste bide erraz bat ere izango dute harpidedunek datorren asteartean jasoko duten emailaren bidez erosi al izango baitute. Ekimen hau AEKak Gararekin duen akordio zabalago baten parte da, duele hilabete batzuk eman genuen elkarlan horren berria da. Elkarlan horrek besteak beste barnebiltzen du korrikaren jarraipen bereziak egitea, egunero konexio bereziak egingo ditugu, hementxe bertan naiz erratian, eta korrikak ematen duen guztiaren berri jasoko da webgunean, kroniken, irudien eta eduki digitalen bidez. Horrez gain, une esanguratsuenak zuzenean jarritzeko aukera ere eskeniko da korrikaren taupada etengabea Euskal Herriko txoko guztietara heldadin. Horiek guztiak korrika 24 atarian bilduko dira. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari heldu aurretik esango dugu goiz honetan ere maila horian jarraitzen dutela Betxuko, Sangroniz eta Mungiako ur neurketa estazioak, uholde arriskua dela eta ondoren gorduetan ere euria barra egiten jarraituko du Euskal Herrian bereziki Kantauri Isurialdean eta Nafarroan uholde arriskuari aurre egiteko larrialdi planaren aurre larrialdi fase aktibatu dute. Atzo arratsaldean nabarmen gora egin zuen urremariak Zadorra eta Butro ibaietan zein Bilboko itsasadarrean zehazki Butroek gainezka egin zuen Mungia parean eta bertako udalak bizilagunei eskatu die ibilgailuak herriko toki garaietara eraman ditzaten. Marurin etxebizitza berri bateko garajetara sartu zen ura. Bestalde adi ari dira jarraitzen Bazan eta Ebro ibaien bilakaera Erratzo eta Kastejon parean urrenez urren. Eta errepidetara begiratuko dugu, hainbat bigarren mailako errepide itxiak daudelako, Luiziak eta Putzuak direla eta horietako bat esango dugu, hain zuzen ere, Gipuzkoa 344
0 errepidea dela, hau erabat itxita topatuko duzue Lezo parean, eta Luizi gehiago gertatu dira Gipuzkoako zenbait errepidetan. Nazional 634 errepidean, oraindik ere, arazoak topatuko dituzue bai, Getaria eta Zarautz artean, bertan bi arroka txiki erori zirelako atzo arratsaldean irekita bai, baina arazoekin antza, eta hortik aurrera baita ere, esango dugu, oraindik ere, trafikoa motela dela Getaria eta Zumaia parean, atzo eroritako arroka handiaren ondorioz esi batean zintzilik barkatu gelditu zen, baina aipatu behar dugu oraindik ere trafikoan eragina duela horrek. Baita ere esatea antzerako goraberak eman direla, Gipuzkoa 2-6-3 errepidean, kasu honetan Hernani inguruan, eta A26-30 errepidean Oñatin, kasu honetan Bizkaian ere, hainbat arazo lur jausiak tarteko, Bizkaia 2-7-4 errepidean, Trapagaran parean, horrez gain bigarren mailako hainbat errepidetan urputzuak daude, eta eragozpenak sortzen ari direla iragartzen dute trafiko zuzendaritzatik. Eta honekin batera baita ere Pelli beste korapilo bat aipatu behar, lehenxeago jakinarazi dugulako, Bizkaia 10 errepidean, Barakaldo parean, eta Irunerako norantzan bi bilgailuren arteko istripuaren ondorioz dezenteko autopilaketak osatu direla, duela 50 minutu ez dugula berri gehiagorik jasotzen puntu horretatik, baina duela 50 minutu 5 kilometrotakoak ziren autopilaketak. Adi ibili, gaur auto hartu behar izan ez gero, eta pazientzia handia izan. Temperaturei dagokionez, Euskal Herriko hiriburuak gaurkoan fresko dauzkagu, eta esango dugu, 8 gradu dauzkaula Donibane Garaziala Iruñan, 7 gradu Gasteizen, 9 Maulen, 10 gradu Donostian, eta 11 gradu Bilbo ala Baionan. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Astearte honetan pixkanaka bada ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik odoi asko izango da zeruan, zerua estalirik agertuko da, eta Kantauri Arrisuri aldean gainera oraindik euri giroa nagusituko da. Zaparrada batzuk emango dira, naiz eta tartekatuak eta arinak izango diren. Hego isuri aldean aldiz, tantaren basalbu, ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Eguerditik aurrera pixkanaka Kantauri Arrisuri aldean atertzeko joera hartuko du. Arratsaldearen herrialdera arte edo kostako zaio, baina ondoren jada erabat ateri geratuko da, eta azken orduetan gainera ostarte batzuk ere nagusituko dira. Ego isurialdean aldiz, giro ateria nagusituko da, eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan ere. Haizeak egunaren gehienean mendebal ipar mendebaldetik, baina indar handirik gabe joko du, gauean egotik finkatuko da, temperatura minimoek behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arendituko dira, maximoek aldiz, gora ingo dute, Kantauri Arrisurialdean 12 eta 15 gradu bitartean arendituko dira, eta ego isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu, eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeranikan. Bai, Alkainen! Juan Etxanobe eta Joaquin Kliment aktoreak esentzia antzetlanarekin oholtza gainean. Ignacio Gartzia Amaireen obrak ziurtzat jotzen duguna zalantzan jartzera eramango gaitu. Ez galdu aukera, otsailaren 20tik 22 Arriaga antzokian. Sarrerak salgai lehiatian eta Arriagako webgunean. Si algún día sientes esa pena no peito. Niri bizitzan pasau jaten gauzari txarrena izen da, baina gauza honak ekarri dostez. Azken kafea podcastean, eriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Kulpaz bizi nebazen. Hasieran ez nintzen gai negar eitzeko. Kulpa sentitzen neban, negar ez zinebalakoen. Kulpa sentitzen neban adibidez, sentitzen baneban, behar nebala niretzako momentu bat. KitKat bat egin behar nebala. Txarto sentitzen nintzen. Eta momenturen baten ja eskatzen ebani mesedez behar dut momentu bat, txarto sentitzen nintzen horregaitxik. Batzuetan nintzen gai beragaz konsulta barrure sartzeko. Banek itxelako medikuen pertsona horretan eta arpei horretan zer ikusiko neban. Eta txarto sentitzen nintzen horregaitxipe bai. Gaur egun naz gai, horre kulpa danak
ja, ez do sentitzen kulpatik hori dana. Onartzen dut, biherri zene bala, alne bana inne bala, eta punto. Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Gauza asko erakusten dau, gauza positibo asko erakusten dau, olako prozesu batek. Siempre tenga calma. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria. Iaia, goizako 9:00 gutxi dira eta bagoaz aurrera, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan, astearte honetan, zuzendarien txanda daukagu. Hemen daude gurekin, Amagoia Mujika eta Ane Urkiri, Berria eta Naizeko zuzendariak, egunon? Egunon. Kaixo egunon. Zer modu zaudete? Ongi. Nabari da, ez dakit urte garai honetan gaurkotasuna Gabonen ostean hartu duela beste ritmoren bat, edo nola ikusten zuen egunerokotasuna orain? Bueno, inaute ditan bizkatetin txiki bat egona, ez? Bueno, baina ere uste dut, urtia martxan hasi ala igartzen dela, beste ritmo bat, askotan aipatu dugu mundu ere astoratuta dut, horrek ere beste ritmo bat jartzen dio, baina gero baitxe ere bagozela epoka baten, gurian ere badozela nobedadiak, 2007 gertu dagoela, herriko bozak ere hortxe eskinan dozelak, eta horredanak pixkat bizitzen dugu egunerokua. Beste txantxa bat akaso izan dira, iraungitako txertoak edo, baina Alberto Martínez, osasun sailburuak jakinarazi duena da, hauek osasun zentroetan iraungi zirela. Oposizioaren hainbat galdera erantzunik gabe gelditu dira, baina gaurkoan, Naizen nabarmentzen dugu, 3 dokumentuk sailburuak esandakoak gezurtatzen dutela. Se comprueba que las dosis de vacunas empleadas han caducado en los propios centros de salud. Lo que quiere decir que en los centros no han sido recepcionados con la fecha. Iraungetako txertoen krisiaren berritasuna dugu, dosiak osasun zentroetan iraungi zirela. Dena den, argitu gabe gelditzen da, nolatan banatu ziren iraungita zaden txertuak. Krisiaren kudeaketa defendatuz, Martínez sailburuak baieztatu du Legebiltzarrean bere kabuz burutu duen agerraldiaren eskaera urtarrilaren 27ko arratsaldean egin zuela. Egiari zor agerraldia eskaera urtarrilaren 28an egin zen eta ordurako hedabidek jazotakoaren berri eman zuten. Testuinguru horretan EH Bilduk Legebiltzarreko kontrolsailerako 27an bertan erregistratu zuen galdera. Martínez sailburuak esan du gardentasunez jokatu dutela. Claridad. Hemos despejado informaciones y desinformaciones que desde el 27 de enero se vienen extendiendo, no siempre ajustadas a la realidad y que conviene seguir esclareciendo. Zalantzak daude ere txertoak egin dituen laborategiarekin izandako harremanetan. Martínezen arabera, Iztietako osasun zentroak errenterian laborategiari kontsultatu zion zer egin behar zen iraungitako txertoak banatu ostean. Esan du ere, urtarrilaren 20an, laborategiak banatutako txertoi buruzko informazioa eskatu zuela. Egun bat beranduago, txertoa bigarren aldiz jartzeko lehen erabakia bertan bera gelditu zen. Recibimos una primera información del fabricante del laboratorio en el que nos recomendaba revacunar a 101 casos. Recibimos un segundo informe que fue de la Agencia Española del Medicamento el mismo día con la recomendación de no revacunar. Este informe estaba firmado por la directora ejecutiva de la Agencia Española del Medicamento. Bada PPko Laura Garrido eta EH Bilduko Rebeka Uberak zalantzan jarri dituzte sailburuaren azalpenak. ¿Pero no le parece un largo periodo de tiempo, 3 meses, para que nadie se dé cuenta de lo que está pasando en Osakidetza y que se están poniendo vacunas caducadas? ¿Desde cuándo se están poniendo realmente vacunas caducadas en Osakidetza? ¿Nos van a decir ya la verdad? Empiezan con todo el procedimiento, con los criterios técnicos, pero parece ser que alguien de arriba les para. Quería saber si esa noticia es así, es cierta
onolo ez. Alberto Martínez sailburuak beraz onartu du ez zutela zer egin erabakitzeko irizpiderik. Y luego nos hace un Excel en el que no tiene nada que ver ni con la edad ni con el sexo. Y ante esa pregunta, bueno, ¿este Excel a qué responde? Para que tenga no solamente un Excel sí, no, porque un pediatra o un enfermero que le llegue un paciente a uno sí y a otro no, ¿con qué criterio es el que voy a aplicar? Ese argumento no existe. Eta naizek jakin izan du, Merck Sharp and Dom laborategiak bidali zuen informazioan aipatzen zela urriaren 31an iraungi eta azaroan jarri ziren txertoak babestuak zeudela, baina ez abendua eta urtarrilean banatu zirenak. Azken kasu hauetarako txertoa berriro jartzea gomendatu zen. Horiek ala, azaroren 28 eta abenduaren bat artean jarritako bigarren txertoen ezagutzaren berri ez du izan Osasun Sailak. Lore Bilbao Osakidetzako zuzendaria da. Guk honen berri ez genuen izan. Ez genuen esan, berriro ere esaten dut, eta ez da guk asmatutako eta gaur inondik ateratako ebazpen instrukzio bat, baizik eta 2018ko instrukzio bat. Eta honela egin dute. Beraz, gu iztietako kontuari buruz urtarriaren 15ean enteratu ginen, eta basurtokoari buruz urtarriaren 28 txostena 29koa da, eta bertan aipatzen da, non ze pasu eman zituzten eta nola bukatu zuten espedientea. Eta ez duke zurrek esaten. Osasun Sailak onartu du iraungitako txertuen 19 kasu baieztatu dituztela, baina 137 kasu potentzial daudela ere. Naizek jakin izan duenez, iraungitako txertuen 239 kasu daude, 12 osi ezberdinetan, gutxienez 10 txerto mota ezberdinekin. Hauek, atzokoan Gasteizko Legebiltzarrean Osasun Sailaren partetik eman ziren azalpenen nondik norakoak, eta hasiteko esan daiteke kasua konplexua dela, ulertzeko ere, denbora hartu behar da, baina bereziki, edozein komunikazio krisitan bezala, azalpenak behar dira, eta galdetuko dizuet hauen baliagarritasunaz, baliagarriak izan dira Martínez sailburuaren azalpenak, Amagoia. Bueno, nik uste, esan dezun bezala oso gai konplexua da, eta beraiek eta Martínezek bereziki emandako azalpenek ez dute laguntzen konplexutasun hori argitzen. Batez ere, ez dakigulako zer pasatzen den, daulako kasu larri hontan, nik uste azalpenak behar ditugula, eta azalpen gardenak, azalpen errexak, denok ulertzeko modukoak. Gainera, txertoen auzia, herritar guzti hori eragiten digun auzi bada, zer esanik ez, garrantzi berezia hartu duna, pandemiaz geroztik, eta ez dago besterik kalean. Nik uste, jendeak dauzkan kezka horiei erantzun baten bartzaiela, guk erantzun horiek erraistu saiatu behar du azaltzen, baina oso zaila egiten zaigu komunikabide hori ere azalpenak ematea, ez ditugulako jasotzen beharrezko erantzunak. Eta nik uste hor badaola ezkutuko edo, ez dakit, edo larritasun hori ez agertzeko gogo bat edo behar bat, garrantziak entzeko behar bat auziari, eta nik bai eskatuko nuke pixka bat hori argitzea. Eta osotasunean zer pasadan, gara, osasun zentroen esku ustea egoztea larritasun hori ez zait bidezkoa iruditzen. Horren hori erantzukizunak behar dira. Eta gero baita ere iruditzen zait, oposizioari lepotoratzen zaio, horrekin, propaganda egitea, ez? Eta nik uste dut oposizioa beharrezkoa dela, zesanik ez gauza hauetarako, eta nik, gobernukide izango niekeena da, bintzat kontuan arritzatela, ez? Esplikazioak emateko bete behar horiek, eta egin dezatela behingoz, krokis bat, azalpen orokor bat, zer gertatzen denari buruz. Bai, Amagoiak esan den bide beretik, hasieratik ez da banean gardentasunik ez, gerora gaina ez onartzia ere, erantzukizun batzuk egon daitezkela, edo akatsi izan dela, eta hortik bukle baten sartzia azalpen gardenik eman gabe, eta bizirik erten nahixa, baina onartu gabe akats bat egon dela, hori esat iruditzen bintzat, estrategia ona danik, gabizenian izketan txertoen auziaz, pertsonei eragiten dien auziaz, eta pertsonek argitasun hori behar dugu, zer egin, eta hurrengo pausuak zeintzuk izango dian jakiteko. Bereiek esaten dugu bai, familiekin 1 euro egon diala harremanetan, baina nik uste dut hemen gako izan dela
publiko egin dala oposizioak ateratako informazio baten ondorioz, eta gero hortik abiatuta lehen esan dutena, ez? Ez tale hon ere esaten, akats bate onda, honekin hau egingo deu, eta konpondukeu bide honekin, pausuak izango dira honek, junda, pixkat, ez? Kontrakorriente, arazo bat kontrakorriente konpondu nahi hori, batzutan onartu behar dian akats horiek ez onartzeagatik, ez? Eta nik uste dut denokeala gizakiak akatsak egon daitezkela, baina gero gakoa dauala akats horiei nola ematen zakon bueltia, ez? Gardentasunarekin eta argi hitz egin da, edo onartu nahi ez, eta izkin batekin bizirik atera nahi horretan, orduan, nik uste dut hori izan dela gakua, ez? Eta horregatik dauala luzatzen ere, bai, hasieratik argi hizketan nengo bazan, eta hasieratik konpontzeko intentzio argi bat egongo baldin bazan, nik uste dut auzi hau ere zala horren beste luzatuko, eta beste modu batera kudeatuko zala, ez? Baina azkenean beste bide batzutatik atera bihar baldin badia, edo gezurtatu bihar baldin badia, sailburuaren hitzak edo informazioak, horrek beste hilabete bateako informazio ere emango digu. Kaso oso detaile zehatza eta oso txikia da, baina gaur Iñaki Iriondo lankideak garan argitaratu duen kronikan, hor bertan aipatzen dira 3 dokumentu, eta dokumentuetako bat da osasun sailburuak egin zuen agerraldi eskaera. Eta ezagik, bitxia egin zait, agerraldi horren hasiera entzutea, eta lehenengo hitzak, Sen Martinez sailburuaren lehen biziko hitzak izan dira, agerraldi hau eskatu nuen, urtarrilaren 27, baina, gero dokumentua imprimatzen zu, eta hemen jartzen duena da, dokumentua urtarrilaren 28koa dela, goizeko 8:30. Ezagik, txikikeri bada, baina behintzat beste krisi, osasun krisiaren konplexatu esun guzti harretatikan. Hau edarki asko ulertzen da, eta ezakit, esaten zu, honetan ere zalantzan jarri behar du, edo honetan ere zintzen esan 28an eskatu zenuela eskaera, dokumentuan jartzen zuen bezala, ez dakit. Bai, eta nik ez dut ze gertatuko zanez, oposizioak espasoan galdera ausartuko, ez Bilduk espasoan galdera ausartuko. Hor, Amaoiak ere esan dugu, gobernuak aurpegiratzen dio oposizioari honekin zerbait atera nahia, beraiek antza, eta hori Lore Bilbauk ere zenbait elkarrizketetan esan dugu, hasieratik hartu zeuela aurre, hasieratik zakixela zerrein, bakarrik gero publikoa atea zala eta hor oposizioak atea zoala publikoa eta horregatik estanda egin doala kasuak, baina nik uste dut publikoa atera ez bazan, jendeak ere zoala begiratuko bere osasun kartilan zer zakan, eta hortik ere atea dia kasuak, ez? Iraungitako txertoen beste kasu, eta inoiz ez da soluzio isilik mantentzia, eta hor dortokat bezala, kaparazoian sartzia eta hortik gauza konpontzia, baizik eta nik uste gardentasuna behar dela, eta gardentasun hori beste kideek espadeu ikusten gardentasuna dauala, eta publiko egiten baldin badeue kasua, horri ere erantzunen beharko zako, eta ez, gezurrekin ibili, kasu honetan bezala, segunetan sartu doan hizketan egiteko proposamena, eta nik uste dela hori, denea ego kontua dela, eta hortik abiatzen dela dena, onartu, ez daualako edo gaizki ikusitaz daualako akats bat egon dela onartzia, eta horren arabera ere gero iruditzezat protokolo baten falta, eta horrek ere asko komplikatu duela kasua, egia da eman daitekeen gauza bat dela txerto iraungitakoena, ez akaso hainbeste kasu, baina bat edo bi eman daitekeen giza akatsak beti pasatzen dira, eta beti onaldia, eta horren aurrian nola erantzunez eukitzi argi ere horrek niri arreta ditzen dit. Nik uste azkenean, hor arazo bat egon, eta nik ez dut zalantzan jartzen, arazo horri aurre egiteko neurriak hartu dituztenik, edo, pentsatu nahi ez, bai ez baina, jokaera betikoa da ez, familiaz familia ez, isilik ez, gertatu da hau, eta, abixatu, hau gertatu da, baina ez dadin atera kanpora. Eta hor behin kanpora ateratzen denean hor dauzkagu problemak erantzuteko. Uste dela jokabatzeko modu baten isla, ez? Hau gertatu da hau. Bai, eta pixkat
arazo bat pertsonala izango bazan bezala ulertaraztea zuk familia bat esaten baio, familia horrek pentsatu aldeu, soilik berari gertatu zaiola eta ez dala magnitude handikoa, eta nik uste dut erantzune ere ez dala izan behar berdina pertsona bati pasatu edo 200 edo 100 pertsonei pasatu, eta uste dut hor gobernuak nahi izan doala magnitude, nola daiteko magnitude dakan auzi bat, auzi pertsonalera mugatu, eta uste dut erantzuna ez dala izan behar berdina. Gero baitare honek ere, ezakit, bereziki, legegintzaldi honetan, balakoako exekutiboak hartu zuen erronka handietako bat ere bazen, osasun gintzaren bueltan, osakidetzaren bueltan, hor lanketa bat egitea, osasun itun ere izan zuten, honen amaierako ere ala modukoa izan zen, baina orain ezakit, hor, inkestetan, kanpainan, asko aipatzen zen kontuetako bat ere bazen, osakidetza ere bazela Euskal gizartearen, EAeko gizartearen kezketako bat, zakit, kezken errenkada honetan uste duzue, txostenen krisi honek eragina izango duen ikan, eta inkestek esango dutela hor, kezkak berriro itzuli direla edo handitu direla azken aldian? Ez dakit ze puntueraino eragingo duen, ikusi beharko da. Egia da, oraindik osakidetzarekin daukagun, kezka handia dela gizartean oroar, baina pixka bat esango nuke apaldu dela, eta apaltze hori izan dela, nolabait, osakidetzak beak konpontzeko edo hartu duten prozedura, ez? Eta prozedura horri esker, pixka bat, estrategia ere izan leike, ez? Pixka bat apaldu dela osakidetzarekiko dauzkagun kezkak, eta beste kezka batzuk jarri ditugula, dituztela baita, zen inkestak askotan bideratu iten ditugu, ez? Eta iruditzen zait hor osakidetza pixka bat elitu dela, ez? Baina, egunerokoan jarraitzen du kezka iturri izaten, baina ez kolektiboki esango nuke pixka bat apaldu dela. Nik esango noan bide horretatik eta amorru gehien ematetxenak kezka hori nola biratu dan ez gestioa, baizik eta osakidetzak nolako gaizki funtzionatzen doan, eta horren ondorioz jende asko jutia pribatuetara, eta pribatuengan konfiantza gehiago edukitzera eta konfiantza galtzera osakidetzako profesionalengan. Eta nik ez dakidan amorru pertsonala edo kolektiba, baina amorru ematen dit bai, osakidetzaren ente bezala ulertuta gestio eskasak, eraman deu zerbitzu eskaz bat ematera, eta horrekin gizarteak konfiantza galdu dela profesionalengan. Eta profesionala dia osakidetza aurreatatzen duenak, eta osakidetza nolabait ondo funtzionatzen baldin badabil, hein handi baten profesional horiei esker da. Eta horiengan konfiantza galtzia eta ente pribatuengan konfiantza irabazte horrek niri kezkatzen dit, eta uste dut akaso kolektiboki kezka hori apaldu egin da, baina nik inguruan bai ikusten dut, pribatuengan gehiago konfiatze hori, eta niri pertsonalki horrek sekulako amorro emateitz, ez da osakidetzan profesional eskasa dozela, baizik eta kudeaketa eskaz baten ondorioz, akaso zuk esperientzia pertsonal eskasa bizizula. Baina horiekin biratzea kezka hori profesionalengan eta ez estrategiara horrek bai kezkatzen hau. Azken batean prozesu, hasi zanean osakidetzaren prozesu zia, hor puntu potoloenetako bat zan pribatu publikoaren arteko harreman hori, eta nola privatizatze prozesu handi bat eman zan, eta hori nolabait ez dakit nun gelditu den, ez? Ikusi beharko dugu, ea kontestuan, ea zer nolako eragina dagoen, ea zer nolako eragina dagoen osakidetzaren arazo, egiturazko arazoetan, eta baita ere krisi honek propioki zen nolako jarraipena izango den. Baina orain azken ordukoetara jo berra dugu, goizeko 9 eta 2 da, 5 gazte hil dira, hauetako batzuk adingabeak, Bart Manlleuko eraikin bateko teilatu gaineko trasteleku batean izan den sute batean Bartzelonan, sua zerk eragin zuen, eta biktimak ze egoeratan dauden ikertzen ari dira. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak momentu ez dituzte zehaztu gazten adinak, baina itxura guzen arabera, hainbat adin txikiko leudeke hildakoen artean, ziur daude hori baie guztiak gazteak zirela, Generalitateko suhiltzaiek jakitera eman duten iturri berberek gaineratu dute ezakitela zergatik zeuden gazte hauek Manlleuko Monseni kalean dagoen eraikin horretan esan bezala
Eraikin bateko goiko pisuko trasteleku batean piztu da sutea. Hasiera batean zenbait iturrik jakinarazi dute sua piztu zen trasteleku hori etxebizitza gisa gaituta zegoela, baina ostera zalantzan jarri dute beste iturri ofizial batzuek eta momentu honetan ez dakigu zer nolako trastelekua zen hori, bai ordean bertan hainbat gazte zeudela eta bertan piztutako sutearen ondorioz zendu direla gutxienez 5. Nuria Parron, Generalitateko Barne Kontseilaria, atzo joan zen lekura eta bertan doluminak adierazi zizkien biktimen senidei. Salvador Illak, Kataluniako Generalitateko presidenteare, unkituta agertu da Manlleu hil diren 5 gazte hauen heriotzagatik. Isa sare sozialaren bidez luzatu du bere mezua. Eta honekin batera nazioartean ere aipatzea desagertutako pertsonak bilatzeko unitateak pasaden igandean entregatu zituela Camilo Torres Restrepo apaiz kolombiarraren gorpuzkiak, baita ere ELN gerrillako sortzailetako bat. Urtarrilaren 22an ELNek gorpuzkiak topatu zituztela iragarri zuen, Auzitegiko Medikuntzako Institutuak partzialki baieztatu zuen informaziori eta Auzitegiko medikuen analisiak egin ziren ostera. Mende erdi baino gehiago egin ditu Camilo Torresen gorpuzkiak panteoi militar batean gordeta. Aurkikuntzak apaizaren inguruko eztabaidak berpiztu ditu orain, apaiz eta matxinatu izaeraren erdibidean. 120.000 lagun inguru daude desagertutzat emanak Kolonbian gaur-gaurkoz desagertze behartuaren lehen biktimetako bat izan zen Camilo Torres Pello. Eta egunaren nondik norakoak ezagutzeko ere gurekin da, Itxaso Leon, egunon? Egunon Pello, egunon entzule, beste ezer aipatu baino lehen gaur amaituko dira Euskal Herriko hainbat inauteri, tartean Lantz eta Altsasukoak, eta asko aurreikuspen gehiago astearte honetarako. Bilbon Palestina Euskal Herrian dago kanpaina aurkeztuko du Gernika Palestinak, hiri bereko udalak etxe bizitza eskubidearen aldeko gizarte ekimena aurkeztuko du, emakundek berriz Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik bizi diren adineko emakumeen inguruko azterlan baten berri emango du. Eta alakoak familia haurtzaro eta nerabezaroaren 5. planaren berri oso iraultzailetzat aurkeztu dutena. Balogrin ere aipagai Bergarako udalak eta Larramendiko Arnasa plataformak lakuaren elegitea bertan bera utzi izana azalduko dute eta beste hitzordu bat Europar ordezkaritza batek ordenagailu kuantikoa bisitatuko du. Ekonomia gaietan Tubos Reunidosek lehen greba eguna du, elak agerraldia egingo du Osakidetzaren inguruan, Gipuzkoako egoitzetako langileek ere greba dute, baita negoziazio bilera ere, eta gainera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Komisiones Obrerasek ekitaldi handi bat dauka Bilboko Kanpos Antzokian Santi Martinez eta Unai Sordoren parte hartzearekin. Kultura tala ere gainezka datorkigu, asteko bat-batean jaialdiaren kartel oso aurkeztuko dute astearte honetan Gasteizko Jim Milazen, legebiltzarrean aldatu gidoiak hartuko du hitza. Donostia antzerki saria ere espero dugu gaur eta 11 irakurtzeko jaioak ipuin bildumaren aurkezpena Mandasko Dukean. Santelmo Museoan García Ramos familiaren doaintzaren aurkezpena eta bestalde Pasaia Itsas Festivalak hartuko dituen elkartasun ekimenen aurkezpena ere izango da gaur zaporeak eta itsas salbamendu humanitarioa tartean. Amaitzeko Berlinaleko kronika eskainiko du naizek gau partean. Ederto Itxaso, eskerrik asko. Gero arte Pelli. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan egoi bada nabarmentzeko jazorarik? Lehentxeago aipatu ditugun Luizien ondoriozko, korapiloiek aipatzeaz gain, Pelli, baitere, baieztatzea egoera lehen goratu dela Bizkaia 10 errepidean gogora ekartzea bertan duela ordu bete inguru 2 ibilgailuren arteko istripuaren ondorioz ezenteko autopilaketak osatu direla trafiko zuzendaritzak baieztatzen du badagoeneko puntu horretan istripuaren ondorioak amaitutzat eman dituztela. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Riberluzeak. Astearte honetan pixkanaka bada ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik odoi asko izango da zeruan, zerua estalirik agertuko da eta Kantauri Arrisuri aldean gainera oraindik euri giroa nagusituko da. Zaparrada batzuk emango dira, naiz eta tartekatuak eta arinak izango diren. Hego isuri aldean aldiz, tantaren basalbu, ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Eguerditik aurrera pixkanaka Kantauri Arrisuri aldean atertzeko joera hartuko du. Atxalaren herrialdera arte edo kostako zaio, baina ondoren jada erabat ateri geratuko da eta azken orduetan gainera ostarte batzuk ere nagusituko dira. Ego isuri aldean aldiz, giro ateria nagusituko da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan ere. Haizeak egunaren gehienean mendebal ipar mendebaldetik baina indar handirik gabe joko du, gauean egotik finkatuko da. Temperatura minimoek behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz, gora ingo dute, Kantauri Arrisuri aldean 12 eta 15 gradu bitartean arrendituko dira. Eta ego isuri aldean 10 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira,
Altuenak aldiz, herri beran. Informazioaren aria. Gara urtekaria 2025, Trumpek mehatxua edatu du mundu ziurgabe batean. Urteko gertaerari garrantzitsuenak, Trumpen itzulera, autoritarismoa, beldurra, Gazako genozidioa, Palestinarekiko elkartasuna, langileen mobilizazioak, urte erabakigarri bateko gakoak, grafikoak eta irudiak, euskaraz eta gazteleraz, 216 orrialde, oparo irudiztatuta. Asteburu honetan kioskoetan, Gara urtekaria 2025. Si algún día sientes esa pena no peito. Niri bizitzan pasau jaten gauzari txarrena izen da, baina gauza honak ekarri dostez. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Kulpaz bizi nebazen. Hasieran ez nintzen gai negarra itxeko. Kulpa sentitzen neban, negar ez zinebalakoen. Kulpa sentitzen neban adibidez, sentitzen baneban, behar nebala niretzako momentu bat, kitkat bat egin behar nebala. Txarto sentitzen nintzen. Eta momenturen baten ja eskatzen eban nien mesedez behar dut momentu bat, txarto sentitzen nintzen horregaitxik. Batzuetan nintzen gai beragaz konsulta barrure sartzeko, banek itxelako medikuen pertsona horretan eta arpei horretan zer ikusiko neban. Eta txarto sentitzen nintzen horregaitxipe bai. Gaur egun naz gai, horre kulpa danak, ja, ez do sentitzen kulpatik hori dana. Onartzen dut, bihar izen nebala, alne bana innebala, eta punto. Asteartero 6etan, Naiz irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Gauza asko erakusten dau, gauza positibo asko erakusten dau, holako prozesu batek. Siempre tenga calma. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz irratian. Goizeko 9:10 Hego Euskal Herriko lanbide arteko gutxineko soldata 1.500 eurora igotzeak 471 milioi euroko balioa du. Hala berretsi du Iparregoa Fundazioaren azken ikerketak. Honi buruz gehiago jakiteko Jagoba Zulueta dugu gurekin, Iparregoa Fundazioko arduraduna. Egunon? Egunon bai. Bueno, gaur egun Hego Euskal Herriko soldaten testuingurua ezagutu nahi dugu. Hasteko, ohikoa da 1.500 euroko soldata izatea? Hortik berakoa ere oso ohikoa da, hori da ikusi ahal izan dugun lehenengo kontua azterketa honekin. Igandean gozaldu ginean Amagoiaren Amagoia zuzentzen duen egunkarian Mikel Torres lehendakari ordearen elkarrizketa batekin. Non esate zuen 1.500etik bera apenas 3% kobratzen zuen, eta aurpegi lodiarekin esan zuen, azal lodiarekin esan zuen, gure datuek eta datu fidagarri eta erabate kontrastatuek esatu dutenean 21% dela, Hego Euskal Herrian 1.500 euroko soldatatik bera eukita lanean ari diren enplegatua dauden personen kopurua. Hor, zehazki, 1.500 euroko kantitateak referentzia horren bueltan ibilita nabaritu aldi izan duzue, arrakalaren bat edo badauenik gizartean? Bueno, arrakala asko. Azken batean, langa hori ez da kasualidadezkoa, gu jartzen duguna, azken batean Europako Karta Sozialak gomendatzen du. Lurralde bateko batazbesteko soldataren 160 izatea soldata minimoa edo, eta hori Euskal Herrian bada 1.600 eurotik gorakoa. Baina, sindikatuen artean, greba orokorra konbokatzen dugun sindikatuen artean, badago halako akordio bat, negoziaketarako borondatea erakusteko patronalari eta administrazioen aurrean ere horrelako jarre bat erakusteko 1.500eko proposamen bat egiteko. Eta horrea jetxita ere, ikusi dugu nola badiren oso kopuru altua, 240.000 lagun eta zari gara, 240.000 lagun asko dira Euskal Herrian, eta gainera, argazkian sakonduta ikusten da argi eta garbi gainera nola emakumeak, gazteak,
migranteak, eta esango nuke emakume gazteak, eta emakume migranteak are eta gehiago oso kaltetua direla egoera honetan. Zazki, jakin nahi dugu baita ere, zerrela eta honek langileria guztiari eragiten dio, hori baieztatzen da ere, txostenan? Bai, baieztatzen dugu azkenean, naiz eta atzo ere sinatu zen, Estatu Espainolean, lanbide arteko gutxieneko soldataren igoera, 1.221 eurora, ikerketa egin genuenean 1.184 zegoen, 1.500-etik, euneko 21 suposatzen du bera egitea soldaten zoru horretan. Horrek ekartzen du, egun bezala, jende asko koska horretan kokatzeak, eta azkenean, horrek eragiten du beranzko joera bat soldata guztietan. Aldaketa ekonomiko garbi badago azkeneko urtetan, bi motore dituena, bata desindustrializazioa, eta horrek ekartzen du ere industriaren inguruan, hainbat borroka sindikalen bidez ere, lortu diren soldata maila duinagoak. Eta bigarren, enplegu horien desagerpen prozesu bat badago. Eta bigarreni badago, batez ere turismoari lotuta, baina ere pixka zerbitzu ekonomia bat ezartzen ari da, nun kalidade askoz ere txikiagoko eta prekarioago diren enplegu asko sortzen ari diren. Hoiek kokatzen ari dira automatikoki 1.500-etik bera. Langa hortik bera dagolako, eta horrek ekartzen du gizartean dualizazio bat gero eta gehiago eragitea, eta gainera soldaten egitura osoan nolabait ere debaluatzen joatea, gero eta gehiago direlako 1.500-etik bera, baina 1.500-etik oso gertu kokatzen ari diren soldatak posible dutelako legez horrela egin. Sektoreak aipatuta, horre, asteburu honetan ere, Tamara Jaue Konfebaskeko buruzagiak aipatu zuen, arlo industrialaren krisia egon daitekeela, eta azken aldian gehiago sustatu direla tertziarizazioak, zerbitzuak, edota turismoa bezalako sektoreak, zakit horrek ere, soldatari dagokionez, aipatzen zenuen, sortzen direla noiek ere, 1.500 eurotik azpiko ofiziotaz hitz egiten gabiltzala, zergaitik gertatzen da hori, zergaitik ez da posible edo bestelako sektori horiek sustatzen baldin badira edo auspo bat bizi baldin badute, zergaitik ez dute hauek industriak daukan egonkortasun hori soldatekiko? Oinarritzen direlako azken batean lanesku merkean eta kualifikatu gabeko lanesku batean bilakatzen direlako, eta gainera bilatzen dutelako ahalik eta zaurgarrien diren langileak horretara bideratzea. Ez da kasualidadea, 1.500 eurotik bera dauden enplegatu hauen guztien erdia migrantea izatea. Euskal Herritik jaiotakoa izatea, etortzen dana oso baldintza kaskarretan, hemen oso babesgabe dagoena, eta gainera kasik edozein lanpostu eta edozein lan baldintza onartzeko beharra izaten duena. Eta berdin esan dezakegu gazteen kasuan. Orduan, hor badago nolabait ere sektore berri pila bat, ustez kualifikazioari gabeko lanak direlakoan edozein lan baldintza onartzeko prest egon beharko liratekenak, ez? Eta ez nolabait ere egiten duten lanaren baliagarritasunaz edo sortzen duten aberastasunagatik kobratu beharko luketena. Orduan, hor badago nolabait ere langileen devaluazio bat, nolabait ere hor kultura berri bat ezarri nahi da, batorrena beste herrialde garatuetatik, nun egun batetik bestera langileetaz liberatu zaitezken, kaleratu ditzazkezun, nun edozer gauza kobratuta onartu behar dituzun lan balditza batzuk, edo zure osasunak ezer balio ez duten lanpostuetan, eta bar. Orduan, esplotazio zuzen hori azken batean hasten da bilatuz askoz ere zaurgarriagoa diren kolektiboak, eta hoien bidez nolabait ere sortu lan egoera bat eta lan merkatu bat nun denok egon gaitezken prest ere horrelako baldintzak onartzeko. Orduan, nolabait ere esplotazio honen eta lan baldintza hauen objektu zuzena momentu honetan langile eta langile kolektibo konkretu batzu dira, baina badira lan baldintza batzuk edatzen direnak eta edozein izan daitekena ere
hoien objektibo ere bai. Eta ez dakit ere, ez ote den sentsazio orokor bat langilearekiko, bai 1.500 eurotik bera kobratu, ala gehiago kobratzen duenak ere, berdina lan eginda, erosalmena gutxiago dagoela, berdina lan egina, gero diru horrek gutxiagorako balio diola, erosmena galduta, ez dakit, hori nolatan gertatu da? Bueno, gertatu da, hain zuzen ere, aldaketa ekonomiko horretan ez dirako kontutan hartu zenolako soldatak behar diren Euskal Herrian bizitzeko. Eta ez dalako kontutan hartu besteak beste, esan dudan bezala, soldata minimo batek erantzuten diola lurralde baten egiturari, eta egitura sozioekonomikoari, eta egoera sozioekonomikoari, eta Euskal Herriak kasu honetan ez daukala baliabide politikorik horrelako politika batzuk egiteko. Ez dauka eskuduntzarik soldata minimoa ezartzeko, besteak beste, eta gainera patronalen aldetik ez dago borondaterik akordio interprofesional bat egiteko, ez. Mailan eseritzeko ukoa egin dute ere. Orduan, hori urtetan gainera luzatzen balin bada, eta aldaketa ekonomiko batek ekartzen balin baitu sektore batzun, askoz ere enplegu prekarioago sortzen den, pixkanaka, ez dira sortzen enplegu, pixkat kaskarrak zegoenarekiko, baizik eta zeudenekiko, baino kaskarragoak naiz eta evoluzio bat egon den. Eta horrek ekartzen du azkenean egoera ekonomikoa oso kaskartuta egotea, eta ikusten dugun bezala, hor badago froga bat ere, barne produktu gordinarekiko, nola azken urtetan gero eta pisu gutxiago daukaten soldatek. Hau da, Estatu Espainolean joera justo kontrakoa da. Ez nolait zorua pixkat altxatzen da, eta gutxienez lortzen da soldatek gero eta balio gehiago edukitzea, naiz eta seguruna zoru horretatik gertu ibiliko diren asko, baina bertako egoera sozioekonomikoari lotutako neurri egoki bat izan daiteke eta estatuaren orokortasunerako balio dezakena. Baina Euskal Herrirako ez du balio. Euskal Herria behar ditu politika propioak, egoera sozioekonomiko espezifiko badaukalako, bizi maila badaukalako, eta prezio maila batzu dauzkalako. Orduan, erosalmena galtzen ari da nabarmen, eta bereziki azken urte hauek duela 2 urte hiperinflazioaren kasuarekin modu oso azkarrean, eta bigarren elementu batengatik ere, hemen oraindik ez duguna reflejatu, baina etxe bizitzaren prezioak nolabait ere ito egiten dituelako, nolabait ere langile askoren aukerak, bizimodu duin batzuk eramateko, oso kaskarra dien soldata batzuekin, eta bertako bizimoduari egokituta ez dauden soldata egitura batzuekin. Horren ezakita, kaso, ondorio zutu daiteke Espainiar Estatuko joko zelaian ibilita, demagun, hemen, Hego Euskal Herriko soldata batekin, bizitza merkeagoa den Espainiar Estatuko beste lurralde batera joan ez gero, bizitza kaso erosoagoa izan liteke? Izan liteke, zakite, ja hori bakoitzak esango du lurralde horietan, baina egia da, hemen Hego Euskal Herrian, Espainiar Estaturako ezarritako langa horiek eta ezarritako soldata politikek ez dutela baliorik. Ez dutela baliorik langileentzat. Argi dago, eta leno sarrean esan dezun bezala, norbaitek eramaten du diru hori. Hau da, badago diru bat, produktibidade badagolako, aktibidade badagolako, eta hor diru hori generatzen da. Gertatzen da hori enplegatzaileek eramaten dutela bere poltsikora. Ez dagoela dirurik, baizik eta diru hori beste batek eramaten duela. Eta ez langileek. Eta orduan, hor, gure aldarrikapena oso zehatza zentzu hortan, badagoela dirua, eta diru hori soldata minimo bat ezartzeko nahikoa dela, eta gainera soldatako betzeko erabilgarria izan daitekela ere orokorrean. Txegitu nahi batuko dugu sortzen den aberastasun hori, baina lehenik eta behin ere, ez dakit, ikusi dugu Euskal Finantzen Kontseiluan berriki adirazi zutela, sozietate zergaren baitako sarrerak jaitsi egin direla, pertsona fisikoaren errentaren gaineko zergaren bueltako sarrerak igo, klaro, hor, barne produktu gordinaren pixua, soldatak barne produktu gordinan duen pixua, hor, jaitsi egin baldin bada, ezakit, nola da posible, ezakit, deigarria da hau. Bueno, izan daiteke, esan nahi, sozietateen zergaren jetxerak ez du esan nahi aberastasun gutxiago sortu, bizta, enpresek zerga gutxiago orden dituztela. Eta bakigu horretarako trukoak, amarruak eta bestelako neurriak oso errez asmatzen direla Euskal Herrian, beste lurraldetan ere. Hortan ez gea bilenak, leku guztietan gertatzen da, baino hemen, ikusi izan dugu nola enpresa handi batzuk, zergak ordaindu gabe ere egon daitezken.
hemendik obari batzuk, hemendik beste batzuk, hau deduzitu, eta azkenean, nahi ba, sozietateen zergan tokatzitzaean hori, ezer ezean gelditu da. Orduan, sozietateen zergaren jetxierak ez du esan nahi produktibidaderik ez danik egon, eta irabazirik ez direnik egon. Eta irabazi handiak ez direnik egon. Eta orduan, hor dago elementu bat, eta barne produktu gordinarekiko ez da enpresek zergetan ordaindu duten edo persona fisikoen, langileek zergetan ordaindu duten arteko konparazioa da, soldatetan ordaintzen denaren eta barne produktu gordinaren arteko konparazioan dago. Sortzen dena beraztasun horren artekoa. Orduan, hor seguruna, datuek jarraituko dute esaten, orain arte esaten dutena. Azkeneko datuak dira hemen jasota daudenak, ez daude azkeneko kanpainakoak ez daude publikatuta, baina nolabait ere esan dezakegu, erlazio horrek jarraitzen duela. Industria enpresek azkeneko 9 urtetan ehuneko 46an handitu dituzte gainen mozkinak. Ehuneko 46an. Eta epealdi berdinean soldatak orokorrean industria sektorean ehuneko 16an handitu dira. Inflazioa handiagoa izan da. Oda, enpresen mozkinak inflazioaren oso gainetik daude. Oso gainetik. Eta soldatak sektore horretan bertan inflazioaren azpitik mantendu dira. Oda, doztutako soldata igoerak ez dira nahikoak izan ere leku askotan eta leku batzuetan ez dira adostu. Eta beraz ezarri direnak. Orduan, hor dago benetako gatazka eta hor dago benetako konponbidearen lerroa ere bai. Eta gatazka horretan enpresariek hori ez dute esaten normalan. Noski. Askotan aipatzen dute justu dabitzala, sortzen denarekin ordaintzen dutela eta ezin dutela gehiago, ezin dutela. Hori aipatzen da. Bi mezu egoten dira. Beraztionistei esaten dietena, juntetan, eta hori publikatzea dituzu ere medioek, eta nola txalotzea dituzten aurteniaz baino gehiago, eta aurteniaz ezakit baino zenbat gehiago, eta gainera zenbat eta handiagoa izan enpresak normalean eskandalosoak izaten dira hor egoten diren egoerak, eta gero komunikabideen aurrean nola eskatzen duten oraindik ere langileei, gerrikoarendik ere gehiago estutzeko eskaria nola dagoen. Baina zenbakiak beraiek presentatzen dituztenean, zenbakiak, galera zenbakiak ez dituzte presentatzen. Entzute ditugu enpresa bat krisian edo bestela, baina normalean beraien akzionistei hitz egiten dietenean juntetan, eta esaten dutenean zen muzjuntzaien urtea, esaten dute hainbeste irabazi eta asko izaten da, eta hainbeste emango dizuegu, eta asko izaten da. Agian akaso, konplexuagoa izan daiteke egoera enpresa txikiagoa baldin bada. Bai, hor denetariko zera izango da, denetariko kasuistika egongo da, baina egia da, modu orokorrean jaso izan ditugune datuen arabera, baitere, ekoizpenaren eta beraz mozkinen arteko eta soldaten arteko erlazioa momentu honetan horrela kokatuta dagoela. Eta demagun, Europako beste estatuetan ere, badago halako antzeko egoerarik, edo soilik Euskal Herrian gertatzen den kontua dago? Bueno, estatuetan eta Europar Batasunean denetik gertatzen da, bakoitzak oso egoera propia daukalako, eta orduan kasu batzutan sartu beharko ginateke oso azterketa propio eta zehatza egitera. Guk aztertu dugu edo eta konparatu dugu Euskal Herria bere menpean daukaten bi estaduen egoerarekin, Europar Batasunarekin eta Alemaniako egoerarekin konparatu dugu, referentziazko izan daitekelako. Egia da, gaur egun Alemanian ematen ari dela egoera, krisi egoera bat, eta horrek ekartzen du ondorio bezala beraien produktibidadea jeistea, eta orduan, seguruenik, kasu honetan, aitortu beharko dugu, soldatek daukaten pisuaren igoera prozesu hori momentu honetan gehiago erantzuten diola krisi egoera batean egoteari. Eta horrela ere soldatak mantentzeari edo usteari. Baina, bereziki estatu espainolaren eta Europar Batasunaren ekin egiten baldin baduen konparazioa, barne produktu gordinarekiko soldatek pisua irabazten dute, eta gaina Hego Euskal Herrian galtzen den proportzio berean. Eta azken batean, hor ikusten da, eta estaduen orokorrarekin ikusten baldin badegu, oso ezberdina da, estatu egiturak ukitzea, botere politiko ukitzea, zure lurraldeari, zure herriari egoki zaizkion eta behar dituen politikak egiteko baliabideak eukitzea edo ez eukitzea. Eta argi dago, Euskal Herrian momentu honetan, guk aldarrikatzen dugu gutxieneko soldata ezartzeko
lanbide arteko gutxienezko soldata propio bat ezartzeko baliabideak behar ditugula, eskuduntza hori eskatu da legebiltzarretan Madrileri eskadakion, eta nolabait horren inguruan aldaketa bat egon dadin langileen estatutuan hori jaso ahal izateko, baina era berean eskatu zaio patronalari gutxienez akordio interprofesional baten bidez hemen ezar ditzagun de facto nolabait ere LGS propio baterako baldintzak. Eta ez dago horretarako borondaterik ez da jaso bi instantzia horietan, eta guk uste dugu posible dela eta beharrezkoa dela Euskal Herriarentzat, Euskal Herriko langileentzat, baina argi badagoela beste interes bat, seguna oso lotuta, hortik ateratzen diren mozkinei referentzia egiten badiogu. Hor, datu zehatza eman duzue, mozkinei dagokienez, 461 milioi euro beharko lirateke, Euskal Herrian soldatak 1.500 eurokoak izateko, 461 milioi hauekola, ikusita, esan dezakegu zelako dirutza, baina hau alderatzen baldin badugu, enpresek sortzen den aberaztasun guztiarekin, zenbatekoa da? Txikia da? Handia da? Ez dakit zehazki, hori ez dugu begiratu, bada askoz ere txikiagoa, mozkinak askoz ere altuagoa dira, ez dakate datua zenbatekoa dan, baina bada mozkinetara eraman duten eta ez dagokien parte bat, hori da aldarrikatu nago, ez da 171 milioi behar direla soldata minimoa ezartzeko, baizik eta soldata minimoa egongo, hemen dagokion soldata ez egotearen ondorioz, beraiek soldata hipotetiko horietatik eduzitu dutela, eta berez ezartzen duten eta eramaten duten plusbalia horretatik plusbalia erantzi bat eraman dutela. Aukera auki dutela langilei ordainduta askoz ere gutxiago, oraindik eta mozkin handiagoak eramateko. Eta hori da auzia. Akaso, agian, irudirik grafikoen egiteko izan beharko lukena da, bor lerro batean gorantz doala sortzen den aberaztasun hori, eta gero beste lerro batean langilearen soldata, eta hor proportzionalki edo paraleloki joan beharrean, puntu bat heldu da non langilearen soldata ez duen proportzionalki, horrekiko? Bueno, izan lehike, izan nahi dute, hala ere hau arazo hau aspalditik arrastratzen dugu. Soldata propio altua baten beharra eta aldarrikapena beti egon da presente egoera sozioekonomikoak eskatzen zuelako. Horrela, orduan, erlazio horretan gaude. Nire ustez, gertatzen ari dena bada, gero eta langile gehiago daudela langa horren azpitik. Gero eta langile gehiago daude, eta hori bada ere, gero eta distantzia gehiago delako soldaten artean ere. Hau da, esparru batzuta mantentzen dira lehenoko soldaten logika bat, baina sortzen ari den guztia hortik asko berago dagoela. Eta orduan, irudi horretan, austura gehiago dago, prekaridadearen legearen aplikazioan nola 2008tik honea bereziki, enpleguaren sorrera ez dago lotuta bizi duin batei aurre egiteko diru sarrera batzuei. Dago lotuta gehiago, soldata bat ordaintzari, ahalik eta txikiena, ahalik eta baldintza kaskarrenetan, ahalik eta enplegu kaskarrenari lotuta, eta horrek ekartzen duena da, gero eta zailtasun gehiago egotea, bizi ahal izateko Euskal Herrian, naiz eta enplegua izan eta soldata bat kobratzen egon. Guzti hauekin geldituko era, Jagoba Zulueta, Iparregoa Fundazioko arduraduna, eskerrik asko gure zalantzak argitzatik gaur. Eskerrik asko zuei. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik
organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizako 10:25 gutxi agurtu dugu Jago Bazulueta eta aipatuko ditugu, hemen plazaratu dizkigun hainbat datu aski esanguratsuak, baina hasteko ze kasualitatea, aipatu duela berriak egindako elkarrizketa hori Mikel Torres enplegu sailburuari, eta hor aipatu zuen 1.500 euro baino gutxiago irabazten dutenak 100 direla, Iparregoaren txostenak berriz zehaztu du, datu hori 21%koa dela. Ez dakit, ze impresio izan duzu, aipamen hori egin denean Amagoia? Bueno, nik irakurri nuen elkarrizketare, pixka bat, ni datuetan ez naiz oso ona, baina hasteko esatezun 1% ezinezkoa da, ez? Bazkenean, sindikatu batek ez, sindikatu guztia datoz bat, datu horiek ez diala benetakoak. Eta orduan nik behintzat, esate, nondik jakin, elkarrizketan ez zuen argitzen, ez? Nondik atera dituzten datu horiek. Baina bai bere esplikaziotan, pixka bat, hankamotz gelditzen zen, eta hortaz aparte, digarri egin zitzaian adibidez, zaintzen aritzen diren migratzaileen kasuan egindako galderari nola erantzun zion, ez? Alegia, hor multzo handi badao migratzailea dienak, ez? Eta haiek gabe zingo genukenak gure bizitza normala esaten bezala egin. Eta, ez dakit zen badauden horrez, ez dakit zen badauden, ze, klaro, haietako zen badauden jakiteko salatu inbar dute, egoera, eta ez dira salatzen, en fin, nik uste dut azterketa bat egin daitekela, eukiko dutela azterketa egin da, eta, hor berriz ere, ez diala argi esaten ari, eta denok dakigu, eta ez dugu ekonomilariak izan behar, ikusteko nola, Euskal Herrian nola aldatu zaigun bizitza, nola pobretu gehan denok, ia denok. Batzuk, bintzat. Batzuk ez duten abari hori, baina beste batzuk asko. Eta horregia da ere, Jagoak esaten zunaren hildotik, Euskal Herria ezin da konparatu gaztelarekin adibidez. Jagun bestik ez da, jutetzearea eta herri presionezkoaz gauzak, ez? Eta horrek erakusten digu guri, hemen beste baldintza batzu behar ditugula, eta gure gobernuek, ez? Beste modu batera erantzun beharko liretekela gauza hori. Orduan, nahi bintzat, Torresek emandako azalpenak gutxien zangamotzak eta esplikazio gehiago beharko nituzke ulertzeko zertan oinarritzen dituzten datu horiek. Hor baita ere, egun hauetako albistea da, hor Espainiar estaturako lanbide arteko gutxieneko soldata igotzea adostu dutela, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak babestuta, 1.221 eurora igo dute lanbide arteko gutxieneko soldata. Noski, ezakit, Espainiar estatuan ere, ezakit, ez da ikusten inoiz, ere eztabaida bat pentsatuz, hauek ari dira gehiago, Euskal Herritarrak ari dira gehiago aldarrikatzen, gehiago nahi dute, guk ere hori ere nahi dugu, batzuetan ere, ez dakit? Nola ikusten zu ari? Bereien egoeren nik uste ezberdina dela, eta beraiek sinestuta doz, edo behintzat azken urtietan emandako pausoekin, gutxinaka bai igo zaizkiela, baina gero bai gure idiosinkrasiare ulertu behar da Euskal Herria beti izan dela, akaso gehiago manifestatu dela, o behintzat bizi egoera bestelako baten ondorioz ere aldarrikatu gehiago egin deuela, pentsionistak ere hemen hasi zian, eta nik uste dela bai
beste borrokarako beste egoera baten ere ohituta gozela eta baita ere bizi kalidadiak ere eramate izula gehiago aldarrikatzera eta gero baita ere sindikatuen papera. Hemengo sindikatuen exigentziak edo aldarrikapenak oso bestelakoak dira. Komisiones Obreras edo UGT dianean Estatu Espainolean gehiengoa dakatenak eta nik uste bi elementu horiek gurutzatzen diala kaso Estatu Espainiako gizartean gutxieneko soldatez izateko akaso manifestatzeko premisa bat. Nik uste hemen ohituago gozela, sindikatuek ere akaso gehiago bultzatu dutelako. Eta nik ez dakit gehiago eskatu nahiko luketen orokorrean egia eta arriskutsua da pixka bat orokorrean hitz egitea, baina sentsazioa daukat, beraiek nahi dutela denok berdin, zera espainoltasun horren barruan, zuek zergatik eskatzen dezute gehiago. Ez dute esaten du. Euskal Herritarrek gehiago eskatzen dute edo guk gehiago eskatuko dugu, ez? Iruditzen zait horre bada hola Espainiatik edo Espainiarren aldetik, bereizketa hori ez egiteko, eskakizun bat. Eta hor, arriskutsua da, orokorkeria horietan ere erortzea bai, baina, agian ere orokorra izan daiteken beste adibide bat, eta hor, lanbidarteko gutxieneko soldataren bueltako herri ekimen legegilean, Mitxelakuntzak aipatu zuen datu esanguratsuetako bat ere bazen, Bidasoa ibaiaren baitan, albo batetik bestera, soldatan 500 euroko arrakala bat bazela, baina Ipar Euskal Herrira joan da, nik bintzat nabaritu izan dut. Supermerkatu batera joaten zera, Hego Euskal Herriarekin geroz eta ezberdintasun gutxiago daude. Eta hor pixka hor ja hasten zara beti bezala hausnartzen, nolatan da posible, hemen prezioak parekoak baldin badira, baina hemen norbaitek, azkenan aipatzen zuten, 461 milioi euro horiek, azkenan non gelditu direla. Hor, supermerkatuetako anekdotekin jarraituta, Ipar Euskal Herrian, txokolatea, hemen baino merkeago dago. Galdera hori hortik datore, bai, anekdotiko izan lehik eta nik uste dut Iparregoak ateratako txostenian ere ongia dirazten dela erosahalmena hemen galdu eginda, erabat, bai eguneroko erosketetan eta baita etxe bizitzarako sarbidea behar denean, eta horri erantzuteko bezainbesteko soldata bat eskatzia nik uste dut zilegi dela eta beharrezkoa, eta horregatik ere bai, greba orokorraren lelo ere hortik dijo bat, eta gero baita ere, eta Jagobak ere esan dugu hemen erabakitzia, Ego Euskal Herrian, Euskal Herria izatia kasu hauetan erabakitzeko eskumena daken instituzioak eta hemen erabakitzia hemengo bizitza. Eta hor pixkat greba bera aipatu duzula, hor asko aipatuko dugu. Greba aldu bitartean lanbidarteko gutxieneko soldata. Zuek zer espero duzue? Greba horretaz edo egongo da aldaketarik? Ikusten duzue? Alderdi politikoak ikusten dituzue prest horretan ere lanean jartzeko? Nik uste dut, gauzak hemen lortzen diela presio eginez. Grebak izaten diela hortarako tresna batzutan oso baliagarriak. Ez detena da ikusten, honean jo behintzat, bai Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ere, ez dut ikusten ezin proposamenetan behintzat zirrikituren bat iriki dutenik. Ekinaldi legegilea ez da bideratu. Hor egon dira prozesu batzuk, sindikatuak eskatzen dituztenak, ez dituztenak aintzat hartu. Orduan nik uste dut, momentuz behintzat ez diot ikusten aldaketarik, baina beti ere hortarako egiten dira grebak, egiten zait jendea oso kezkatuta dagoela honekin, eta jendeak itzin beharko lukela, ez badukagu beste aukerarik grebaren bidez. Eta ikusten da, gaina hemen gauza asko lortu ditugu, hola ez? Grebak oso importanteak dira langileen egoerak hobetzeko. Bai, nik uste dut, greba konbokatu danetik ere, beti gobernuan estrategia izaten da konfrontaziorako estrategia ate bat iriki beharrean ian, ez? Greba deialdi bat egoten danean, atea ireki eta negoziaziorako edo aurretik ez estatu dian ekimen legegile horiek, edo dena delakoak, eseri baino, ez? Konfrontazioa bilatzen da, ez dakit nola iritsiko garan martxoaren 17 horretara, uste dut gobernukideen aldetik egongo dela, ez? Pixkat
greba egiteko arrazoiak xamurtu edo baliogabetze intentzio bat, eta horri aurre egin beharko diote gainontzeko eragilek, eta nik uste dut hor lan potente bat dauala ere bai egiteko. Mobilizazio indartsua beharrezko izango da, espaldin bada mobilizazio indartsurik egiten greba orokorra bere balioa galduko dugu, edo behintzat indarra galduko dugu aipatu presio hori egiteko, eta gero baita ere mobilizatu behar da gizartearen zati bat, zeinak akaso greba egiteko eskubideik ez dakan. Eta hori ere kontutan hartu behar da. Aipatu deun 121 hori dauana 1500-etik bera kobratzen, migranteak, emakumeak eta gazteak askok ez du eukiko greba egiteko eskubide hori, eta hauek mobilizatzea garrantzitsua izango da, edo behintzat bai hauei nolabaiteko babesa eman, naiz eta akaso mobilizatzeik ez daken, eta hor beste sektore batzuk ere batu egin beharko dira, indar erakustaldi bat egiteko, indar erakustaldirik espaldin bada egiten, gobernuak orain arteko erabakiak hartzeko zilegitasuna handituko sakolak. Orduan, niri horrek eskatzen dit. Ez dakidala zenbaterainoko mobilizazioa lortuko dan, ikusita benetan aldarrikatu nahiko luketen horiek, gehiengoak ezingo doan greba egin. Goizeko 10 gutxi, ia eta bestelako kontuetan aipatuko dugu, jada 5 urte bete direla Pablo Hasél zigortu zutenetik besteak beste terrorismoak oratze eta koroa iraintzea gotzita, Amnistia Internazionalek eta ANZ-ren kanpaina batek bere askatasuna eskatu dute. Hala da bai, 2021ko otsailaren 16an, Pablo Hasél, rap abeslaria, Lleidako Unibertsitatean atxilotu zuten eta jarraian Kataluniako hiriko Ponent espetxean espetxeratu zuten. 5 urte pasata, Hasélek preso jarraitzen du eta bere abokatuak eta giza eskubideen defentsarako erakundek uste dute beren eskubideen urraketa nabarmena eman dela. ANZ-ren nazioarteko kanpaina batek esan bezala unibertsitateko irakasleen 200 sinadura baino gehiago bildu ditu bere askatasuna aldarrikatuz. Raperoaren atxiloketa protesta handien artean eman zen, izan ere, dozenaka eskuadra mosoek Hasél babesten zuen arresi solidario bat zeharkatu behar izan zuten Lleidako unibertsitateko barkatu klaustroaren barruan, eta atxiloketaren berri izan zutenean manifestazio handiak izan ziren bai Katalunian, bai estatuan eta baita noski Euskal Herrian ere. Ondoren espetxean zegoela beste gertakari batzuengatik zigortu zuten eta beraz 2027ko apirilera arte ez da aurreikusten haren askatasuna. Hauxe, gutxi gora egoera eta kontestua deigarria da. Beste abeslari bat bere kantuengatikan atxilotu izan, ez dakit nola ikusten zuen kasua. Ni eskandala bat iruditzen zait. Horregatik espetxeratzea eta gainera hainbeste denbora egotea espetxean. Ez dakit, zertan nahi, ez dut ulertzen, ez? Azkenean, adierazpen askatasun hori nun gelitzen den, batetik, eta bestetik, nik uste dut hor dauen helburu bakarra dela, isiltzea beste batzuk, ez? Baina niri behintzat, arregarri egiten zait, ez daukat bereziki argudiorik esateko, eske hola da, eta esatezu, lotxagarria. Ez dut hitz aipatu, baina hemen Gidoian apuntatu daukana, aipatu dan termino ere bada, anakronikoa, ez dakit zer ditzen zaizen, hau? Bai, eta 2021an gertatu zen, eta Estatu Espainoleko mugimendu politikoa nola dagoen, eta 2027ko hauteskundeetarako iragarpenak ere zeintzu dian ikusita, ez? Zer gertatu daitekeen ere, ez? Goera ulertezin hauek ez dakit izango dian ohikoak, baina bai beldurra arazten dizu, ez? Nola guantxe gertatutako kontu bat, 2021an letra bat abestiagatik 5 urte kartzelan. Ez da zigor bat, da zigor bat ulertezina gozen denborako eta kezka nagusia ea 2027an ez gehan jungo bide horretara. Pixatagian ezakite ultraeskuinarri kontra jartzeko edo pixkat aipatzen dutenen hor, zentsura dago eta guzti horiek holako argudio hauek jartzen dituzten ez dakit, bai, zentsura dago, baina Pablo Hasélen kasuan. Zentsura dagoela esaten dutenean da, beraiei ikusatzen zaien zentsura hori, ez? Ez dakit, zentsura da. Eta
azkenean balin badago gizarte bat gero eta eskuinerago dagona eta gero eta intoleranteagoa dana, beraiek bezala pentsatzen ez dutenekin, kezkagarria izango da egoera. Izaten nahi da, nik uste adierazpen askatasunaren balioa gutxiesten nahi gala edo aidiala aspalditik, ez? Eta lehen nolabait marra bat pixkat sakratu dagoa, ez dakit, edo baliotsuagoa zana gaur egun ez dakit horre natzeak egin asko, ez? Eta gero dira bai, termino batzuk eskuinak bereganatu ditsunak, ez? Baina eskuinari entzutzen dixo esaten ez dagoela hori adierazpen askatasunak, ez? Eta demokrazia, eta dia, Madrilen Ayusok askatasuna hitza bereganatu zoan. Adierazpen askatasuna ere da bereiek esaten dagoena, bereien diskurtsoetarako ez dagoena eta ikusten dagoenean kartzelan zein dagoen, ez? Pablo Hasél ultraeskuinari kritika egitearen edo monarkiari edo eskuineko balore batzuei kritika egiteagatik eta bereiek esaten dugu bereiek ez dagatela adierazpen askatasunik, baina hemen ezer ez da gertatzen eta gainera gaur adibidez Espainiako Kongresuan debatitzuko da jihaba edo beloa espazio publikoetan debekatzearen proposamena, Voxen eskutik orduan. Iruditzen esan dakua, egia da, hemen Euskal Herrian beste egoera politiko baten gozela eta eskerrak, eta horrekin arnasa hartu lehikeula, baina egisa da baita ere beste bi estatuen menpe gaudela, eta hor esparru horietan gertatzen denak eragina dakala, eta modu baten ez kezka, ez da esango kezka real bat dela, baina horrelako albistea ikusitxo, eta 2008 batean hau gertatu bazan beste egoera baten, eta Vox egon gabe gobernuan ere, zer gertatu daitekeen ez, aliantza horrekin. Amaitzeko beste azken aipagai bat ere plazaratuko dugu, ze ikerketa deigarria dau. 10 polizietatik 6 uste bai dute segurtasun eza edatu egin dela, esan sindikatuaren arabera. Ertzaintzako eta udaltzaingoetako agenten 82 uste dute delitu gilek benetako ondoriorik ez izateak sentsazio hori areagotzen duela, esan sindikatuaren barne inkesta baten arabera, ertzaintzako eta udaltzaingoetako agenten 50% uste dute segurtasun eza aregotu egin dela azken urteetan, zehazki 20% uste du Euskal Autonomia Erkidegoan segurtasun eza asko handitu dela eta 20% esan dute aregotu egin dela. Bestalde 26% ere azaldu dute, egoera aurreko urteetan antzekoa dela eta 14% uste du egoerak hobera egin duela. Datu hauek ulertze lehen txostenetik irten dire, ikerketa honetan Euskal Autonomia Erkidegoko poliziaren 1200 agentaren erantzunak jaso dituzte, eta nabaritu dute segurtasun gabeziaren egoera horren atzean dauden arrazoiaren bueltan, 82% aipa dute poliziaren esku hartzearen ondoren benetako ondoriorik ez izatea, 69% uste du egungo legedia malguegia dela eta parte hartu duten 47% migrazio fenomeno jakin batzuen gorakada aipatu dute arrazoi gisa. Alaber, 23% aipatu du, diskurtso politikoek garrantzia kentzen diotela gaiari eta 21% adierazi dute ingurune jakin batzuetan presentzia polizial txikia dagoela. Ez da edonolako sindikatua esan, bolo-bolo izaten da gurean aipatzen dugunean sindikatu, eta ez dakit, zein presioa egin dizue ikerketa honek? Azteko diskurso politikoa oso leuna dela nahi horrekin, pixka bat, bare gure agatzen ez dago nien besterik gaur egun, zan nahi dut. Momentu honetan, segurtasuna gora eta segurtasuna bera, migratzaileak gora, migratzaileak bera gabiltzanean, iruditzen zait, realitate batetik kanpo bizitza bezala dela. Eta gero, azkenean, polizia gehiago nahi du, ez? Eta segurtasuna bermatzeko bide bakarra baldin bada polizia gehiago, eta gero kejatzen dira, epaitegitatik lausoegia gela, hauen eginkizun edo gogoa zer da, kartzelaz betetzea, ez? Inguruak, ez dakit. Iruditzen zait, beraien sintonian dijoala, ez? Inkesta. Bai, eta sintonia horretan bai, nola sartuan agenda politikoan segurtasuna gai principal bezala eta sinestarazi nahia gizarteari segurtasun eza dagoela eta hau ere, sintonia horretan dua, baita ere, Donostin ere
delitu gilen jatorria materakoan da, sinestaraztiak gizarteai, sektore edo gizartearen segun eta norekin harremantzen dan, horrek segurtasun eza dakarrela, eta iruditzezat hori dala politika estrategia bat nolabait etorkizuneko botoak ere erakartzeko. Eta hau ere sintonia beretidua eta egiteko batekin, polizia gehiago nahi dugu, eta Magoiak esan bezala nahi dugu kartzelak bete ez berregituratzia kartzelako sistema, ez berregituratzia bizitza beha, lehen aipatzen ginen, zeintzuk dian zaurgarrixenak gizartean soldatei dagokionez, eta hizketan egiten zaurgarrietan, hizketan egiten da migrazioan, eta hor fokua jartzi iruditzezat arriskutsu dela, eta hor nahi dugu jarri fokua, eta horretarako doz lanian, bai alkateen bitartez, bai gobernuen bitartez, eta ertzaintza ere bere lana egiten sinestarazteko ez gehala bizi seguru. Nik albiste irakurri nuenean, pentsatu nuena zen, ertzaintzak edo Euskal Autonomia Erkidegoko poliziak sinisten baldin badu, segurtasun eza dagoela, pentsatu beharko du bere lana akaso, agian autokritikarako eman beharko lukela, ezakit? Ez, baina horregatik eskatzen dugu polizia gehiago. Poliziaz nahi dugu bete, zirkitu guztietan egotia polizia, eta inkesta horretan ez dago alako ere armen kontua, baina nahiko dugu arma gehiago. Eta nahiko dugu delitu guztia kartzelatik pasatzia, eta kartzela ez izatia gizarteratzeko formula bat, baizik eta zigor gogorren formula bat da, bereien egitekoa, eta nik ustez badatorrela, zenbait udalerritan gobernatzen duan gobernuakin. Eta hori sinestarazi nahi digute. Ondo badaritzazue, gaurko hemen utziko dugu analisi maila, Amagoia Mujika eta Ane Urkiri, Berria eta Naizako zuzendariak. Mila esker gurean izategatik. Zuei. Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zer gara euskara beraz bagara maixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako mila katxola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz Gato batean baino, Euskara gara.
Ilargirik gabe, marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Sibertikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Naiz irratia. Zeatik ez da dena lehenoa noiztik, esnatzen gaiztik, bastante gaizki. Ezen deituta beste neska batekin, txorta egiten aritu nintzen. Cora mil, cuando subas en la cama conmigo. Kaletik, nahi una zimuta conmigo. Hortan suabe, tan blaya, kendu zizkidan, ez eurokan gogorik, tanik soilik, hautsa sudurran. Zeatik ez da dena lehenoa noiztik, esnatzen gaiztik, bastante gaizki. Ezen deituta beste neska batekin, txorta egiten aritu nintzen. Goizeko 10 dira dagoeneko hasi dute Tubos Reunidos enpresan 300 kaleratze aurre ikusten dituen erea eta Amurrioko lantegian jarduera etetea aztertzen hasteko. Langileak lehen ordutik mobilizatzen hasi dira, berriro ere erabateko lan uztearekin. Itxaso Leon, egunon. Egunon pegi, egunon entzuleok, greba eta mobilizazio eguna dute astearte honetan Amurrion eta Trapagaranen. Orain txamarretatik aurrera, enpresaren eta batzordearen arteko lehen bilera aurre ikusita dago, sortutako egoerari heltzeko. Oraingoz egun sentitik langileek elkarretaratzea egin dute erabakiaren aurkako pankartekin, eta grebaren jarraipena erabatekoa da aurreratu dutenez. Tubos Reunidos Amurrioko enpresa batzordeak 5 greba egun adostu zituen, otsailaren 17an, 23an eta 26an, eta martxoaren 4an eta 9an. Egun horietan zuzendaritzarekin bilerak egitea aurre ikusten da, enplegu erregulazioko espediente bat negoziatzeko, Aiaraldeko lantegian 274 kaleratze eta Trapagarangoan 27 egitea eta Arabako lantegiko altzairu fabrikako jarduera etetea planteatzen duena. Gainera txanda bakoitzeko 4 orduko lanuzteak iragarri ditu, otsailaren 18, 19, 20, 25 eta 27an eta martxoaren 2, 3, 5 eta 6an ere. Lakuako gobernutik eta Arabako foru aldundutik espero zuten babesa jaso gabe iritsi dira langileak egun honetara, izan ere joan den ostiralean bildu ziren Gasteizen lehen greba egunarekin batera, Lakuako gobernuko zein Arabako eta Bizkaiko aldundietako ordezkariekin eta Amurrioko eta Trapagarango alkateekin 3 ordu igaro ondoren langileek deitoratu zuten haiek enpresaren zorra berregituratzean zentratzen dutela arazo guztia eta ez zutela jarrera sendorik jaso kaleratzean aurka. Eta Euskal Herritik kanpo gaur goiztean kontatu dizuegu 5 gazte hil direla hoietako batzuk adingabeak astelen iluntzean Bartzelonako Manlleu auzoko eraikin bateko teilatuaren gainean dagoen trasteleku batean izandako sutearen ondorioz. Sua zerk eragin zuen eta biktimak zer egoeratan zeuden ikertzen ari dira, oraingoz ez dituzte zehaztu hildakoen adinak. Izan ere erabat identifikatzeko zain daude, baina generalitateko suhiltzaileak ziur daude guztiak gazteak zirela eta tartean esan bezala adingabeak egon daitezkela. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian.
Eta informazio praktikoan errepidei begira jarriko gara. Bizkaiko eta Gipuzkoako bigarren mailako errepideetan arretaz gidatzea gomendatu du Lakuako segurtasun sailak luiziak eta urputzuak direlata. N1 errepidean luizi bat izan da esaterako Idiazabal parean eta errei bat itxi dute Donostiarako noranzkoan. Bestalde Lezon, Hernani inguruan eta Oñatin luiziek eragindako goraberak konpondu dituzte eta trafikoa normal dabil inguru hoietan. Bizkaiari dagokionez lur jausi bat izan da Bizkaia 630 errepidean Karrantza parean eta errei bat itxi behar izan dute bertan. Horrez gain Trapagaran inguruan sortutako eragozpenak konpondu dira edonola ere arretaz gidatzea gomendatu dute agintariek eta bestalde atzo gogora ekarriko dugu Arritzara bat zintzilik geratu zera Nazional 634 errepidean Getaria parean menditik eror daitezken harri eta bestelakoei eusteko helburua duen burdinazko sareak atxiki ahal izan zuen eta zorionez etzen errepide gainera erori. Hortaz, harri hori bidetik kentzeko lanak egingo dituzte gaurko egunean zehar eta eragozpenak sor daitezke oraindik inguru hoietan. Eta lurjausiak eta bestelakoak alde batera utzita, aipatu behar dugu ere duela minutu batzuk bidelanak abiatu dituztela Gipuzkoa 631 errepideko 12. kilometroan Azpeitialdean Txandakako zirkulazioa ere ezarri dute bertan. Adi beraz, hauexek trafikoari dagozkionak eta eguraldiaren nondik norakoak Iker Ibarluzeak. Astearte honetan pixkanaka bada ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik odoi asko izango da zeruan, zerua estalirik agertuko da eta Kantauri Arrisurialdean gainera oraindik euri giroa nagusituko da. Zaparrada batzuk emango dira, naiz eta tartekatuak eta arinak izango diren. Hego Isurialdean aldiz, tantaren basalbu, ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Eguerditik aurrera pixkanaka Kantauri Arrisurialdean atertzeko joera hartuko du. Arratsaldearen herrialdera arte edo kostako zaio, baina ondoren jada era bat ateri geratuko da eta azken orduetan gainera ostarte batzuk ere nagusituko dira. Ego Isurialdean aldiz, giro ateria nagusituko da eta gainera pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan ere. Haizeak egunaren gehienean mendebal ipar mendebaldetik baina indar handirik gabe joko du, gauean egotik finkatuko da. Temperatura minimoek behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoek aldiz, gora ingo dute, Kantauri Arrisurialdean 12 eta 15 gradu bitartean arrendituko dira. Eta Ego Isurialdean 10 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Bauxek, orain artean nabarmentzakoak. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, bihar ere buelten izango era. Ondo segi, egun politia izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera, edo laugarren kafera. Indarri gabe geratzen ari gara, ostegunean hasi ginen ofizialki inauteriak ospatzen, eta gelditu ere egin gabe ibili gara azken egunetan. Nekatuta gaude ez dizuegu gezurrik esango. Mozorroak ere eska xamarrak jantziko ditugu gaur. Irudimenak ere baditu bere mugak. Parea, Coca-Cola eta barea. Mozorroen kontu alde batera utziko dugu, bai, hartzazue deskantso txiki bat, gero 12etan berriro ere txaranga etorriko da gurera, eta gure bila, orain beste zerbait ospatu behar dugu. Apai?